Arratsaldeon ongi etorriak Donostiara. Donostia jaietan, Donostia festetan dago aste nagusian. Eta ze gauza derrago, edozein herritan badakizue festa dituzunean, Galzauri gorena pelota partida jartzea izaten dela. Hemen ez daukagu festen beharrik pelota partida jartzeko, baina gaur dobleko aitzakia. Festatan gaudela, eta Antigoko torneoak bere 78. edizioan 3. eguna duela. Antigon ez da ohikoa astelenetan jaialdiak izatea, bai urtero egoten da salbuespen bat, aurten ere bai. Etzi, denok ondo dakizue, ekliseari eskainitako eklisearen eguna dugula. Eta hori dela eta antolakuntzak eta iritzi honez, nahiago izan du asteazkeneko jaialdia, utzi, eta egun bat lehenago, astelenera jaialdi bat ekarri, eta bestia bat zegoen bezala aste artean jarri. Gaur ere pilotalekoa jendez lepo, egia da hemen erraza dela pilotalekoa betetzea, 250 lagunentzako edukira dagoelako eta gaur ere sarrera guztiak denak salduta daude. Bi partidu zein baino zein erakargarriagoak. Lehenengoan promesa mailan, joan den asteazkenean izan genituen protagonistak, Ramirez eta Ogaitz Apezekiak Gerriko Gorriz, Sarasibar eta Ormeatxeak Gerriko Urdinez. Gorriz ditugunak, Ramirezek eta Ogaitz Apezekiak lehen gunean galdu egin zuten. Gaur galtzen baldin badute, bukatu da txapleketa. Irabazten baldin badute, itxaron egin behar, hurrengo partidu bati, ze emaitza gertatzen den ikusteko. Bigarren partiduan berdin pasatzen da. Zestau eta Bernaola Gerriko Gorriz, Egiguren eta Sotil Gerriko Urdinez. Zestauk eta Bernaolak lehen gunean galdu egin zuten. Honak ez edo, gaur galtzen baldin badute, txapleketa bere egintza bukatu dela. Baina irabazten baldin badute, eta gutxienik 6 tantoko aldearekin, final horretan izango da. Berdin pasatzen da Ramirez Ogaitz Apezekiarekin, baldin eta irabazten baldin badute eta 3 tantoko aldearekin, final horretan izango dira. Bero egiten du Donostian, bero egiten Antigon, gaur eguzkiri gabeko eguna daukagu, baina egia esan bero egiten du eta oraindik eta jendeak ere berotasun gehiago ematen dio hemengo jaialdiari. Gure lagunak gaur komentarista lanak egiteko, Jon Alberdiai Azpeitierra, pelotari profesional izandakoa, Antiguan bertan txapeldun izandakoa, oker espaldi matakoa Mariez Kurrenarekin batera jokatu zuenean, gaur egun profesionala dela, eta Egiguren Azpeitierra da hemen dugun euskero, bere anaia Julen, profesionala hemen da, eta lehen aipatu dut, Jon Alberdi, bere anaia Unai Alberdi ere profesionala leheno baikorekin, orain azperekin, hau ere hemen da. Bueno, guazen gure kontaketa tokira, 7 minutu gutxi batzu baino zira falta, eta berehala gure gonbidatuarekin peloterin aurkezpena eta partiduak eman dezakzena aztertuko dugu. Los pelotaris del primer partido están calentando, por lo que pronto comienza el festival. Vale. Etzalen arregaran.
Bueno, esaten diete ja airean gaudela. Hor, argiaren agurtu dut, bere eta... Du gaztea zera, Jon Alberdi Arratsaldeon. Gaztea zera, baina argiaren darrek entzuko zenitun. Bai, entzun bai, nik bigarna eta hirugarna, hori bigarnaren semea da. Bai, Pepe Txapeldu izan dakaren semea. Gusta bitu zaigu pelota eta histori jentzea raitu izan diteu izen horiek, geuk ez ditu ikusi jogatzen baino. Bat gero kontatuko izut, horren aitaren bat oso iniz kontatu dut hemen gainera zuzenean. Miguel Soroaren kontrako partidu baten txapelketakoa, buruz-buruko txapelketakoa. Final erdiketakoa edo final ordenetakoa, horrelakoaren bazen, baina gero kontatuko dugu galdutako pelota batekin zapasatu zen. Bueno, Jon Alberdi, zer moduz gera? Ondo, urteroko zita honta, aurten nahi da Antigoko txapelketa. Beti bezala pelotari gazte berrik eta ja urte batzu amazkienak eta seguro aurten txapelketa erratea gola eta hemen esku bat botatzea. Gustoko zenuen, lehen pilotaleko hau jokatzen ibiltzen zinean afizionetu mailan da, komentatzen nuen okarspali manago, Mariaz Korrenarekin txapelen bat lortu zen duela hemen, ez da? Finala galdu nula. Galdu nintzen duten. Bai, txapelik ez dut, baina bai guztu etortzen ginen urte osoan olako frontoietan apenas jogatzen nun da, ikuste hoa indikene jendie oso guztu etortzeala, gaur egungo pelotari onenak etortzeie, eta esan deuna batzu berri xeo beste batzu ja urte batzu jogatuta, eta seguruko gokin datuztela denak. Lehen urtean, justu sasoiontan komentatzen genuen, Euskadiko Pelota Federazioarekin teknikere lanetan hastekoa zinela, eta ezkerparetan eskuz emakumezkoekin, zer moduz joan da urtea? Ondo, Bilbon joatu genuen Nazion Liga, eta oso ondo guntzan bi urre lortu genuen bitik, eta aurten mundiala, justu ez da egongo Argentinan ezkerpareta modalidadea alde hortatik penakin. Pena, ez da? Bai, pena, neskak azkenen pena, behiek Bilbon mundialeko txartela lortu zuen, eta gero aurten egongo ez danez, pena, gehien bat behiegatik, lan oso nahin zuen. Irabaztea zegontena irabazi zuen, da, aurten sari gau geldi hori, eta aldatu eta urrengoako aukera hori daukoen. Pentsatzen dute, orain udalien ez dutzula zer egingo, eta normalen udazkenarekin hasiko zerratela berriro entrenamenduekin, ez da? Bai, ezkerparetako modalidadea egongo ez danak, gero frontball modalidadea egongoa nesketan, eta hor baude olatz eta miren uste diela jutekuek, eta hori prestatzen nahi die. Uste Txilen da biltzela gaina txapelketa hori preparatzeko asmotan, da hori bide egongo. Beti da, zeinentzat erakargarria hemengo torneo, hemengo txapelketa, baina beti ikusi dugu zuen garaian zu jokatzen zen dutenean, zuk edo nahi anaiak edo orain egigurenek eta jokatzen dutenean, azpeititik kuadrilla beti tortzen dela, Bai, nahiko egoki geratzea, beti bezala urtero bezala aparkatzeko txarrena, baina gainontzin jendik guztu etortzea, baina ikusi azpeititik bagarrik ez gaur frontoie lepo gukeu, beti bezala. Eta, pelotaiek partidar batzuk eskaini eta berriz etortzeko gaukin geratzean. Etortzerik izan ezin dezuen ontzat, hemen gaudegu, zuzenean kontatzeko zueri, gaurko bi partiduak, biak ere zein baino zein interesgarriagoak. Batetik lehenengoan, Gerriko Gorriz, Unas Ramirez, Barakaldokoa 19 urte dauzka, aurrelaria eta bere atzelaria Ugaitza Pezekia, Elizondokoa Nafarra, honek ere 19 urte ditu. Lehen urtean galdu egin zuen, 22 eta 19, honek esan nahi du, gaur irabazten baldin maute eta Lautondoko aldearekin irabazten baldin maute, final horretan egongo direla. Gerriko Urdinez, Andoni Sarasibar, Lantzekoan, Nafarra, 21 urte, 1,75 zentimetro, eta bere atzelaria Bergarakoa, Arazo Ormaetxea, 18 urterekin, hauentzat, bai Sarasibar, bai Ormaetxearentzat, lehenengo partidua da. Konpromisokoa, bientzat. Sarasibarrek eta Ormaetxeak irabazten baldin maute, final erdietan. Ramirezek eta Ugaitzek irabazten baldin maute, Lautondoko aldearekin, final erdietan. Konpromisoa bia dutela. Bai, aukera bat gehi, Sarasibarrek eta Ormaetxeak galduta tante hon bat ingo balue, azkena irabazitare aukera politia gudolueke. Baina, erra da, partiu bat jogatuta ja semifinaletan, ziur asko, urrengo azten asko lasai hau etorriko lieke. Eta, Ormaetxeak ez betuzte, segula jogatu ni frontionetan, Sarasibarre bai lehen urtetiken esperientzi bauke, eta gorrik aurreko partiu politia jogatuen, da gaur presio betekin, zenbait emategoen. Nareko esan duzu partidua. Bata eta bestearen ezaugarriak kontutan hartuz. Lehenko gunen egia zen, Ramirez eta Apezekia oso ondo hasi ziren. Bostantoko aldearekin ibili ziren, gero galdu egin zuten. Besteak ezakiko nola dengo dira, baina nareko esan duzu partidua. Gazte diet, esan duna, hemen Ormaetxea oindik jokau egongoa. Nik uste eskubi horrekin, eskubi oso fuerte hauke. Nik uste errebote asko arrimateko ala, igual Apezeiak eutxita gehi egin doio.
Sarazibarrek aurre joko handi dauke, Ramirezek bai, nik uste partiu oso irekie, oso politia dauke dela, eta bueno, gaztetan askotan partiu zera garrantzitsu izateak, gero partiu, hemen fronte honetan, enteratzeako partiu jutea batzutan, da bueno, Laure gondo hasi eta espetakulo behar bat emateuen. Epaileak ez dakit, txapelketa guztian beti biak izango ditugu, baina epailei historikoak esatera noa, zuk ere hauek ja bizitza guztian ezagutu dituzu. Ia, seguru, lehenengo partida epailekin jokatu zenuenean hau zaudela, bai Txoperena eta bai Mikel Arroyo. Bai, txapelketa honetan. Mikel Arroyo igual artean enpresa profesionaletari biliko zen, baina biak umetatik ezagutu dituzu. Bai, txapelketa honetan etortze ginen ja frontoi bezala ia fijo ziren behaiek, Txoperena eta Arroyo. Eta, bueno, gure aurretik jozuenak hau egin akordatzea, gure akordatzea, eta gaur egun joatzeunak hemen diurtu batzuta esango hau egin jozuela. Bai, behintzat pilotaleko asko ezagutzen dituzte ez esatera guztiak, baina torneoak Gipuzkoan egon diren herrietako torneoetako pelotalekoak, hoie bai, segur nago denak ezagutu dituztela. Mikel Txoperena bera profesionala izan zen, bigarren mailako buruko txapeketa garai baten ospea handia zuenean, hori irabazitakoa da, orduan txapeketa irabazi beharra zegoen gero lehenengo mailara pasatzeko. Lehenengo mailan buruko txapeketako partidu bat bakarrik jokatu zuen, baina bueno, pelotaz asko jakiteaz aparte, ez bakarrik ez palaz ere bai, epaile honetarako egia da ez daukala inolako aitzakiarik. Gure kronometroare martxan jartzera goaz, eta ze izkentzen diguten gaurko protagonistak. Sakea Leon Castilloak Andoni Sarrazibarri eman dio, eta hori joa lantzeko 21 urteko aurrelaria zaka ateratzera. Lautaria mote egin da jendearen txalda batean, sake gurutzatu Ramirezek bolea zerantzun. Ezkerrez Sarazibarrek, gantxo Zabalera Ramirezek, Romatxea, Bergararrak, Apestegiak lontik, irutarretik atzeratu Sarazibarrek, Apestegia boskarretu. Matxea, ezker pareta joa, atera da, pizka pelota, zartako bikaina, pelotaka da bikaina, lauter jambotek inoz jarri du. Apestegiak eraman, txokora, utxegin ez Sarazibarrek, galdutako lehenengo pelota, gorrientzat, botota utzeko. Bai, opari desente egin du, nik uste saketiken ez da, sakanik, bueno, ikuste seniorretan, nagusi maian jogatzen honen da promesetan alde handi dela sakatzen. Haiek esperientzik egin sake luze errebote gehiago bilatzeu, Sarazibarrek eskura eman dio Ramirez eta bate dominio dela zuetantoa. Eta bigarna sakez egin dugu. Naxa Ramirezek, Sotamanoz Andoni Sarrazibar sake erantzutera sartu da. Galdu egin du. Bi eta gutx. Lehenengo tantoko pelota horillarik ezekitzen dute. Ez zauken, milagro handi nik uste hormaitxintzakore errebote etzala arrimatuko eta eskubidegirako restonak zula, baina Sarazibar asko jartzen hasi eta momentu nazmatu gabe. Sake atera du Ramirezek, iruta utzekoa. Hormaitxeak esku ineziak ortezen sartu zaio gainera pelota. Eta bere erantzunak gora joan da. Iruta utz, momentuz partidua zera tristea. Bai, esan duguna, lehenengo partidua eta neurrik hartzen eta guen ikusi eskubikin ez dela ondo kokatu. Eta iruta utz oso gutxin hasi eta gorrintzago patxara eharra. Atera du Ramirezek motiboleaz ondo erantzun hormatxeak. Ramirezek irutik. Sarazibar, Zabalera, Ramirez badator, Kosta eta eman du, aukera txokoan ederki. Andoni Sarazibarrek txokoan utzietako pelotarekin bat eta hiru. Bai, uste Zabaleako nori nahi beho dula, baina hortiken tanto dominatu eta, bueno, gero deja da jarrakin bukatu. Ikusi Ramirezek oso sake hona teula Zabalea, botibole errestatu beharra eukiduna hormaitxak. Sarazibar, sake atera du. Ramirezek botera erantzun. Romatxearen pelotaka da bikaina, erregotera doa, botibolea zapezegia sartu da. Sarazibarren pelotaka da, bai erregotera difala bete-betean, tanto, 2 eta 3. Utsi dio, Ugaitz zapezegiak pelotari erregotetik ateratzen, esku inez alegin duna, baina ez ineraman, eta markagailuan 2 eta 3. Bai, tanto eharra jo, azerako sentsazio txarra ematen buelta eman dela. Nik uste hor mina hondin detzakela hormetxeak, iru terdin hartzeunen eskubi horrekin. Uste erregote asko harrimatuko gula eta erregote jogo ditula, eta igual apestaia saiatuko igual aire jartzen, ningun Sarazibarreko erregotea, baina... Eta Sarazibar berara ikusi dugu tanto-ontan, alduela bintzat aukerako pelota duenean, atzera joko duela. Eta orain Ramirezek txakoan, 4-2. Ramirezek egindako lehenengo tantoa. Bai, gaine ikustea, euskatu gal urduri ikuste ditut, tanto bat arnazik hartua, behira bat
pelota hartuta sagatzen joaz, eta momentu oso partidu azkarra joa. Bai, hemen beti esaten dugu, bataz beste partidak 40 minutu inguruan ibiltzen direla, minutu batzuk gora, minutu batzuk bera. Hartzen baldin badituzte pare bat atzeen ondo eta ez badituzte hartzen ere, 40 minutuko bolta hortan eta orain ikusi dugu, partidu hasi dela 4 minutu justu dira eta jokatutakoak 6 tanto egia da, sakez 2 tanto egin direla. Alto jokoan, Ogaitz Apeztegia, Ormaetxeak, Lauterritik, Apeztegiak zeitik eskuinez, arrimatu pelota, Bergararrak ezkerrez, Ramirez, ezkerrez diparetakoa minik egin gabe, ondo antzeman diazarrekin hartzen Sarasibarrek eta atzera bota. Zeitertik Apeztegiak txokoan, Sarasibarrek jaso Apeztegiak atzetik etorri nola egin duen. Ramirez atzelari dago, postetik ezkerra zerman, Apeztegia aurlari, txokoan Sarasibarrek eta tanto. Ez zuen pelota horrek ezertxe ere, baina horren zegoen. Apeztegia aurlari lanak egiteko galdu du pelota eta 3-4. Bai, oin bat tanto mugitu tokatu da nik uste Sarasibarrek saiatu arlukela airea jundako batzutan uzten esan derretela Ormaetxeak eskuit uste erreotea jotzeko aukera handi dauzkela, eta nik uste aprotxatu arlukela hori ere. Sarasibarren sakean, laburra tere du, baina justu gainditu du iruko arrestoa. Atzera, ezker paretako falta tokia zuen urruti. Ormaetxeak Lauterritik. Apeztegia. Ormaetxea bosgarren kuadratik. Ezkerrez, gora Apeztegiak galdu duen bigarren pelota eta partiduko lehenengo berdinketa, launa. Bai, pelotazo egarra idezkun zutzen. Eta esan den arrimio handi ikusi, Ormaetxeak Getarin ikusi nuen oindala astebete semifinala jogatzen oso partio gorra eta fizikoki oso enduzitzen da gaur emateu arrimio honta jogatzen modu garrantzitsu izan dela. Zer egira, joan ez nahi zatu, baina azterako pelota berreinarekin ari. Bai, ez dut uste pelotek aldatu deniken, ez bikote batek eta ez bestek. Apeztegiak ezkerrez, kaltzardian pelota. Ormaetxea bostetik. Apeztegia. Ormaetxea, Bolea Ramirez, etxokan, ona du, tanto! Bost eta lau, oso ondo, Unai Ramirezen boleatzekoan. Bai, oso ondo sartu da. Nik uste ezkerra bilate saiatuko dela Ormaetxe eta bolea hori oso ondo jo barrura bintartea eta Sarasibarrek ezen. Beti izaten dugu gurekin harremanetan jartzeko aukera daukazuela eta mezuren bat bidali nahi bat nahi duzue lasai bidali. Esan nuntzo beten, nahi bali mazue, nondik partida ikusten edo porretan edo zuen harrian edo lagunekin edo etxean edo tabernaren baten edo mendian edo zauten tokian eta partidua nola ikusten zuen komentatu nahi bali mazue ere oso ondo. Zake erantzun du Ormaetxeak. Apeztegia. Ormaetxeak eskuinez oso ondo jaso eta azeratu. Apeztegiak errebote zulotik eraman. Ormaetxea. Apeztegia zeian. Iruterdik Ormaetxearen pelota kada hona da. Asko ari gira Ugaitz Apeztegia zigortzen. Sarasibarrek honek atzera, zabalean. Bosteretik Apeztegia, Sotamanoz, Sarasibar. Botiboleaz, batzuk antokio baina botiboleaz. Atzean berriro Sarasibarrek jaso Apeztegiak. Ormaetxea aurrera pelota bila ezkerrez eman. Sotamanoz, Apeztegia. Eskuinez atzeratu Ormaetxeak. Apeztegia. Lautik Ormaetxea, tanto peloteatua hausia. Zeitik Apeztegia. Sarasibarren pelotaka da. Ramirezek ezkerrez airez. Ezkerrez airez zabalela. Sarasibarrek jaso Ramirezek txokoan nahi. Aukera hona zuen. Andoni Sarasibarrek lantzeko pelotariak. Baina ezkerrez botatako dejada txapara joan zaio. Eta sei eta lau gorriak aurretik. Bai, ondo bota duen ez da, dalare tanto izango zen, ja Apeztegiaren txoko oso ondo kubritzen nahi da. Eta, bueno, ondo bota du txapa juntzaio. Baina momentu igual, gehitxo galtzen. Pelotaleku normaletan 30 metrokoetan ere bai, Jon, baina hemen atzerari zenbak gustatzen zaien aurrera joatea, Eta gaina... Pelotaleko kortareko bai zabalean edo txokoan edo... Gaina behire guztiak zaie jundako jokaldi bat beste botatzea, eta seguru gaur ikusi ditu lobitakok. Seguru bai. Ormaetxea. Apeztegiak eskatu ondortzi Ramirezek. Ormaetxeak Lauterritik, botakada bikaina Bergarakoak. Zeian Apeztegia. Ormaetxeak. Apeztegiak eraman. Sarasibar.
Biterritik ezkerrez, pelota loratu atzera. Zeitik eraman apestegia, Gurdinak orain tanta dominatzen. Indartzu atzeratu, ezker paretan gora. Zazpi eta lau, irutantako aldea, Sarazibarrek galdu duen hirugarren tantoa. Bai, esan deuna, peloteo noan ja Urdinak ikustea pelota atzeago da bilkiela, baina gero behiek, batez ez Sarazibarrek Ormaetxeak bakarren bat galdu reston bat, baina erreal hogeitxu egiten nahi die eta hori ordaintzen. Akea Ramirez nita. Atera du. Zeiterritik Ormaetxea. Ezkerrez atzeratu ondo apestegiak. Ormaetxearen pelotaka da, kantza erdian. Apestegia zeitik eskuinez. Ormaetxea lautik. Zeitik apestegia. Laguaren kuadrotik atzeratu Ormaetxeak. Erreboto noti boti goleaz apestegiak eraman. Sarazibar sartuko da hirugarren kuadrotik. Belaunik aturik gainera. Atzera Ramirez. Ostian Ormaetxea. Ramirez iruti bota zabalera eta aderra atera zaio 8 eta laukoa. Uzeke ben arrapatu ditu kontoliak Jon 8 eta lau. Bai, zora jendu ikusi Sarazibar aurren kruzatu zaion latxokoa defenditzeko eta zabalen zuloa errazen, baina zuloa ikustea gautu da eta gero bola botatzea bestea. Zake atera du. Ormaetxeak erantzun. Apestegiak atzeratu. Ormaetxea bosterritik. Ramirez pelota Villalda guarren kuadrora. Ormaetxea lautik atzeratu. Lauterdian botekin. Reboto notik apestegiak eraman. Ormaetxeak iruterritik indartzu atzeratu. Boleaz apestegiak eraman. Aukero Sarazibarrek utzi. Ormaetxearen pelotak atzera. Rebotera doa. Boleaz apestegiak eraman. Zabalera ondo gurutzatu eta tanto. Sarazibarrek egindakoa polita. 5 eta 8. Oso tanto ona jo du eta gaina uste logika beteko ez da. Nik uste hortan saiatu behar duela Ormaetxe ikustea atzen kolpe luzu aukela apestegia baino errebotean behar rimatzela eta gero Sarazibarre lanain lagundu eta aukeratzen asmatzen saiatu behar du. 5 eta 8. Momentuz atxedenik hartu gabe. Erdi-erdiratela zakea apestegia jaso. Sarazibar. Ezkerra Ramirez. Sarazibarrek irutik. Ezkerrez Ramirez ekala moduzko dipareta batekin. Sarazibarren pelotak adatzera bostean botekin, apestegiak eraman. Lauaren kuadrotik Ormaetxearen pelotak ada bikaina. Sotamanoz apestegiak etxokoan. Tanto! Bikaina Sarazibarrena. Ia iritsi zen Unai Ramirez, baina ia horretan utziko dugu ez da iritsi. 6 eta 8, polita Jon. Bai, oso ona. Eta nik uste berriz esan dena Ormaetxeak toki asko iregitzen da Sarazibarre aukeratzeko orduen jakinda ezkerraire hori oso ondo manejatzeula aukeratzeko orduen asmatu behar duela emateko. Esan dugu, Ramirezek eta hogei zapestegiak lautan aldearekin irabazten baldin badute final erdietan. Ez du esan nahi irabazten baldin badute 22 eta 21 ez direnik egongo final erdietan, baina beste batera itxaron beharko dukete. Eta Sarazibarrek eta Ormaetxeak irabaztean nahiko dute final erdietan egoteko eta orduan ja Ramirez eta apestegia zabeketatik kanpo geldituko diateko. Ormaetxearen pelotaka da, 6 eta 8 markagaia. Apestegia bat. Bostetik Ormaetxea. Bostetik apestegia. Zabalda. Sarazibarrek, txokora Zabaletik Ramirezek. Kaso Sarazibarrek. Apestegia kantza erdian. Lautik atzeratu eta arrimatu. Ormaetxeak 6 kuadrotik ondo. Apestegia lauteritik. Ormaetxeak 6tik ondo. Ormaetxea lauteritik. Ramirezek kantza Zabalera nilik egin gabe. Sarazibarrek Sarazibarrek horretan moztu atzean jarri, apestegia bere gazkatu dugu, baina lautik ez du jaso. Galdu duen hirugarren pelota, 7 eta 8. Bai, apestegian ezkerrantzak hori jasotzen mugukoa zen. Bizi moztu du Sarazibarrek miniteko mugu moztu, baina jasotzeko mugukoa zen emantizun eta iesin dio. Akea Sarazibarren zat. Ordoa. Lantzeko pelotaria, Jotamanoz Ramirezek ondo erantzun. Txokora Ramirez. Ormaetxearen pelotaka da. Segia atzerak akorrika, bosteretik ezkerrez, kanpora. Eta galdu duen, laugarren pelota, Jon, eta sasoi ontarako asko da. Bai, asko. Zortzino partiduko bigarren berdinketa.
asko eta gaina igual pelotatu zainek ekarritu eta gero ematezunen aukera dominatzeko zaukela, hor zen dugu. Abestegia jaso zakea. Ormatxea aurrera pelota bila, indartzu atzeratu. Abestegia ondo zeitik. Ormatxea, gautik, bikain. Zeitik abestegia. Txokoro Sarasi barrek. Biparetako aderra Ramirez. Bebetik hartu. Txapa gainean horri arrapatuko zuenik ez zegoen. Ramirezek egindako laugarren tantoa eta berdinketa bere inalde utzi da. Beratzita zortzi. Oso edarrain du, baina iritu zei berriz igual Sarasi barren oparia izan dela. Azkenean Ramirez, dominatzen urtino edie peloteon garbier, Sarasi barrek aukera desente duzke. Baina Ramirezek, indizkion opari guzti aprobetxatu ditu da aurretik. Oin bai, irabaki duen gorri pelota aldatzea. Bat zenbakiuna dirazi du Mikel Arroi epaiak. Eta 14 minututan 17 tanto. Botiboleaz errebotetik ondo Ormaetxea. Ramirez, ian lurretik belanik auturik. Bezegia bosterritu. Seian eta azkarrez Ormaetxea. Iruterritik Ramirez. Ormaetxea seian. Lautertik apezegia. Ormaetxeak azkarrez atzerretu. Apezegia. Ezkerrez Ormaetxea. Apezegiaren pelotekada bikaina, kantza erdian. Bosterritik Ormaetxea. Bosterrian Apezegia. Sarasi bar pelota bilan laugarren kadorela. Apezegiaren pelotekada bikaina. Lurren ibiltzea pelota pizke baino frontizetik irtera lehengo baino errebotatu. Ezin. Ormaetxeak eta Ormaetxe partiduko lehenengo utxartea orantxe jon. Bai, pelota aldaketa nire zait, Ramirez pelota oso nagote errebotako baino bi atzelari pelota hori urruti jartzeko, frontizetik irtera gutxi haugen pelota dela. Eta izalek gorrintzako komenigarrioa, urdinek ematetzen dominatzen izela pelota bizitxo horrekin. Eta ikustea, apestei irulau pelota aldein die, baina erregoten sartz bai oso ezker eskubi hemen atzetik erresiteula pelotan. Eta ikusuka pelota honekin zekartzen pelota honek. Handigoko pelota txabeketa antolatzeko, hainbat laguntzaile hainbat babes izaten ditugu, eta horietariko askoren iragarkiak hemen daude pilotalekuan. Beste askoren berriz aldizkarian, beste batzuenak telebistan izaten ditugu, eta horietatik asko, tabernatakoak, antigoko osoko tabernatakoak, eta seguru nago oraintxe bertan, antigoko tabernatan askota mintzat bai, beti ikusten dugu hemen bodegoian, hemen pelotalekotik gertu dagoenean bai, Zarika, Olillos, Malandrino, guzti eskerrak, antigoko txabeketa hor izateagatik, eta bertaratzen den pelotazaleari jarraitzeko aukera emateagatik. Hemen asko daude, pelotazale asko, sortzen diren guztiak etorgira, 250, baina beste asko tabernatan, aspaldikoan, urgainen, Teresetxon, Bentaberrin, atzera Sarasi barrek, ditantoko aldearekin gorriak horretu. Horreitza Apezegia. Ormaetxea azkerrez, gora! Ormaetxea galdutako lehenengo pelota. 11-8. Bai, aukera politez dagoen horra, baina beste opari bat, pelota zegarra jo du, baina. Eta opari gehitxo ez da. Ez dihoa partitxo gara, ritmo hundiko dihoa, baina oparik desente haidietan. Jake Ramirezek. Ormaetxea. Entregatuz pelota. Ramirezek irukarritik. Ormaetxea. Zeitik. Ezkerra Ramirezen pelota kadabikaina da. Zarrebotetik urrutik izango. Botibolea zeraman Ormaetxeak. Ramirezek luze jokatu. Ormaetxea zeitik. Goian baina barruan. Ugaitza Apezegiak irukarritik. Errebotera doa. Ez. Errebotera joan da, baina ezkerparetan falta. Apezegiak aldutako bosgarren pelota 9-11. Seinale hona izatea hor askotan jotzen malin badezu, erregote desente jotzen izela, baintzat kolpea hau gezula iristeko gero hori zuzentza falta, baina pelotazo hona zanuzet hori justifikapenik gabe galdutako azala. Ramirez edejado zabalean, Sarasi barrejasko, korriak tanto dominatzen ara. Dominatzen ari ziren, baina Unas Ramirezek esku inez galdutako pelotarekin urdinak tanto batera torri gira, 10-11. Baiz, zabalen zaiena defendiu du, nik uste behin goneztu lasmatu Sarasi barrepsiat
barrun gatu zaio aurrena, eta gero gantxokin ez du minikin da, bueno, nik uste pixkatu beto aukeratzen saiatu beharra aukela. Pelota honekin ematen nahiko pelota izango gula aukeratzeko, eta aukerak eta hori hauetu egin beharra aukela. Bueno, eta Sarasibarrek esakarekin estreineko tanto orantze. Apeztegiak gora bota du, eta partiduan 3. berdinketa daukagu joan. 4 nagon dira, 8 nagon dira, 11 daude. Bai, erzerretzagoen sakea, nik uste pixka konfiantza galduta bilela, hemen atzetik egin pelota sartzegon. Eta hori bilatu behar lukela urdinak, nik uste Ramirez ondo dela, baina, bueno, nik uste apeztegiak duda gehiago nik ustela eta urdinak lan asko indar lukela. 3 berdinketa egon dira, 3. gaude, eta ez dute partiduan zehar, behin bakarrik urdinak markagailuan horri jartzea lortu. Beti berdinketak horri alde utxira. Biparetakoa orantxe Sarasibarrek eta begira. Esan baldin badugu, esan dugu, lehenen baldiz orantxe jarri dira, galtzen egon dira 11 eta 8, 4 eta utxeko partidatekin, orantxe urdinak lehenen baldiz aurretik, 12 eta 11. Bai, tanto oso zeharra, baina esan dugu bezala, Sarasibarrek ikustea, pelota honekin mintzat, aukera desente aukela, eta ondo aukeratu beharra aukela, baina pelota onadunen erasotu du, eta hor minin du. Ormatxeak, lauteritik, oso ondo jarri gatzean. Erreboteko zurutik apeztegiak eraman. Pelota bila 3. kuadroa, Sarasibar, azte pelota kada joan atzera. Esatera noa, goitik libratu du, bai, zapaitik libratu du, baina ezker paretatik ez, 12. Bai, promesa maia den ez da askotan ikusten ezkerbaetan hainbeste pelota gora, baina indarzu ondo bazkaldut etorri dela, emateu. Bueno, bai, goienen larri libratu du, eta gero ezkerbaetan gora juntzea. Sake Ramirezek, 4 11 eta orain partiduko 4. berdinketarekin jamabina. Apeztegia. Bostetik Ormaetxea. Egan apeztegia. 4. kuadrotik Ormaetxea. Apeztegia bostetik. Ormaetxea lautik atzeratu. Errebotetik boti boleaz, ezin. Merito Ormaetxearena. Eta bigarren aldiz markagailuan horretik jartzea lortu dute urdinak 13 eta 12 orain. Bai, ikustea, 2 golpetan Ormaetxe eskubi hori hartzen errebotea sartzeu. Eta, bueno, miniten nahi da. Hau uste Ormaetxean tanto ehar bat kontatzeko moduko dela. Eta ikustea, ez gaztetan, eta gerokotan bai, mini gaundina frontetan erreboten iteala. Ramirezek zabalean ez dira ondo konpondu hor bi urdinak, Sarasibarrek pentsatzen zuen Ormaetxe aurrera ordu zela, bera ustakaben harrapatu du. Ez bata, ez beste askotan esaten da, inerz da kontokira botatzea da gauzarik jokaldirikoen eta horixe gertatu da. Bai, eta ikusten Unanxar Ramirezek oso gutxi behar duela tanto iteko, 2 aukera hartzitunen, tanto oso erresa egiten, eta hori ekidin beharko dugunek. Ormaetxean, 3 terretik pelotaka da bikaina, zota manuz apeztegia. Sarasibarrek azkerrez, Ramirez, Ormaetxea bosterrian. Apeztegia. Ormaetxea. Ezkerrez apeztegia. Ormaetxea bostetik. Ramirez gautik. Sarasibarre txokora, Ramirez ingipareatakoa, Sarasibarre dejala zabalean! Bigarren botean apeztegiak. 14 eta 13. Eharra, tanto zoragarri egin du Sarasibarrek. Alare gorrin hartildetik erabaki guna ikutzeit pelota bajuixo hori ateatzea. Bueno, atzen min gutxi egiteie, nahiz dagoen tantoa urdin egin. Bueno, hain berriz pelota aldatzea erabaki gu, pixka pelota bizitxoa bateak gu, eta berriz erreboten bila saiatu gehi. 14 eta 13. Zake laburra eta falta. 14. Frontizetik atera orduko ikusi dugu. Pelota horrek ez zuela harrapatuko 3 arrasta eta hala izan da partidiko 6. berdinketa. Zake egindako estreineko falta. 14. Bai, igual badao, saken motxegi, bueno, mina hundi mate, zu azkenen partidu zai balen batzea luzeko raia bilatzen eta bakarren batek pasatzen bateizu, baina sakekin minite malin behazu, bueno, permititzezu, baina... Eta orain Ramirezek sakez partidon zehar lortutako 3. Horietako 2 gainera, Sarasibarrek galdu ditu, Ormaetxeak bat galdu du. 15 eta 14.
asko esaten da, erontako okerrak asko pagatzen direla, begira, 14-13 irabazen agotetik, sakea galdu eta bestea kontraria saketik egin. Tanto jokoan. Atzera Ramirezek, botibolea Ormaetxea. Abezegia. Zagasibarren pelotaka da. Abezegia Bosperitik. Ormaetxea. Erra pelotaka da. Botiboleaz, ondo Abezegia. Txokoan utzi Zagasibarre, Ramirez jaso. Biparetakoa, badoa Ugaitz Abezegia atzetik etorrita. Ondo bildu, Ormaetxeak eraman. Ramirezek aukerakoa atzeratu. Ormaetxea gutx. Merito Ramirezena. Ondo dominatu dute tantoa urdinak, baina bukaeran gorriak nagusitu 16 eta 14. Bai, tanto zonauen nik uste gorriri askoz mesede handi biteiela. Ramirez Sarasibar baino gehiago da asmatzen, eta nik uste askoz hobea diela. Nik uste urdinen joku gehiago izan behar duela 4-5 pelotazo 6-7 erdi errebotea bilatuz, eta gero pelota hona buenen aprobetxatu. Zenbait da mugimendu gehiago, Apeztegia frontein oso ondo ibiltzea, Ramirez asmatzen nahi da, eta gorrin alde ikustet joku molda horrekin. Azeita malau, Sarasibarre sakea bolean entzun du. Ramirezek atzeratu, Ormaetxea bolea baita ere. Apeztegiak. Bai, demogunean bian nahi ziren hemen. Onasek elitean irabazik intzuen. Ugaitzek promesatan galdu egin zuen, gaur du Ugaitzek bere bigarren partidua. Enar Ramirez, Lauteretik Eskuinez, lotaka da ona, botiboleaz, Ormaetxea, Ramirez, Sarasibar laugarren pelatatik. Apeztegiak lautik, Zabalera moztu Sarasibarrek, Ramirezek ondo jaso, Sarasibarrek atzeratu, Apeztegiak Ezkerreirez, Ormaetxea, Eskuinez, Zeitik Apeztegia. Ormaetxea Lauteretik. Apeztegiak ondo jaso Bosteretik. Horda Ormaetxea. Muñez eman. Bertati bertara. Zeitik Apeztegia, txokoan Sarasibar. Biparetako Ramirezek eta tanto, ona! Ezkerren jotako biparetakoa 17 eta 14. Oso zenbakionak Ramirezenak. Tantoren bat galduta daukat. Baina, bueno, ez dira baditu egindako bederatzi. Bai, eta ja, 3. aldie badu, txokon uste diona Sarasibarrek eta ezkerragin bipa eta uste sartu izkola, beste bat txokon dejada zuzen, min iten nahi zaio. Tanto iteko jotez palin bau Sarasibarre, bueno, Ramirez orsi hau zai, behar jokaldi iteko. Izan dugu, Jon, hemen normalean partiduak astearri eta asteazkere eta izaten direla. Azte nagusian segun eta Madokinaren eguna noik izaten den, pasatu da inoiz ostegunera edo baita ere astelenean tokatu izan da, baina aurten ekliseagatik. Azpeiti aldean, zer diozue? Ikusiko da eklisea, bueno, eguzkia ikusi behar aurrena badagoen edo lainotu badagoen edo han egongo da, ikusinik ez da? Iku gaina mendialdea jota bizia eta handiken, bueno, ikuste da. Zuen etxetik eta ikusten da, normalean eguzkia sartzen ikusiko da. Sartzen ikusteat, da, bueno, esan duenez kontuz ibiliarrego kontua da, eta bazpare kontuz behitu gehiago. Izan duzue, jendearen aldetik eskara askoei, egingo duzu toki bat etxean ikusteko eta? Ez, baina lehen guzukete esan du, zalduko ikustea, zalduko eta, bueno, etortzu esan diegu. Oso no. Hainbeste itxaron du jendeak krisaren eguna, hain falta zaigun bakarra da, eguzka izatea eta lainorek ez izatea. Txake, Unez Ramirezek irutan tokaldearekin dira gorriak 17 eta 14. Ate du sakea kontuz falta. Eta bai, sake hori hemen asko bilatzea, ez da? Zabalea luze erreoten bila, gon luze txokun zaio, eta berriz ateatzeko konfiantza gutxi. Sarasibarrek lehen labur atera du, eta Ramirezek luze atera du. Badakizue, afizionetu mailan, nik uste torneo denetan, baina gehienetan behintzat pasa bat onartzen da, bigarrena falta, agizango da bakarretarikoa falta dena, ezta? Bai, gero eta gehiago, diario asko uste lehen urtean jarretzula, eta gero eta txapelketa gehiago, Miguel Soroaren menezkoak uste baiet, eta aldaketa hori uste, nahiz da federazioko partidutan ez izan, barneratzen nahi dela jendea, eta gaine publiko gehiagotzea eskertzeula, ez? Ni mintzat eskertze, partidu erritmo gehi mateio, eta ni aldeko. Eta gainera, denborare errez zen,
Bai, eta gaina fronte baten aurreneko pasakin errebote asko bilatu daiteke, eta bueno, horrek azkenen sakei kentzaio indarra, eta zen orduan da joku gehiago, usta. 15 eta 17, Apestigiak eraman, Salazibar, Ezkerra Ramirez, Armaitxak eskuin ezeitik, Ramirez pelota bila, Laura, Zatakada atzera, Armaitxak eskuin ezetzi, Ezkerra Ramirezek, Armaitxak bostarritik, bostetik Apestigiaren pelotakada, Armaitxak zeitik, Ramirez, Botiboleaz Armaitxea, Bostete Ramirezek azeratu errebotera doa, Armaitxeak ezin. 18 eta 15. Eharra tanto jugatu na Ramirezek. Neurketa hasi dela 29 minutu, eta jokatutokak 33 tanto. Genion, bueno, segun eta sakez zenbat tanto egiten diren, orain sakez egindako eta galdutakoak guztira hasi dira, baina bestela horri biltzen da normalean partidoa 40 minutu inguruan, gaurkoa badirudi lagusiago izango da. 18 eta 15, momentuz Gorriak, Ramirez eta Apestigiak final erdiaren bila. Badik eta irabazten baldin badautak, eta kontrariak espaldi maira, hemen ez dira egizten, final erdietara. Eta Urdinak, Salazibarrek eta Armaitxek irabazten baldin badute, final erdietara. Salazibar, hirugarreko aldotik, Zalantzo dut, Ni neuriko egin irutu zait. Bai. Ni neuriko egin irutu zait. Hemen errepikapen eukiko dut, a ber. Bi epaiek txartzat eman dute Salazibarren pelota. Bai, irutu zait. Neri zuzenean nola iruditu zait. Bi Gorriak, Ramirezek eta Apestigiak alaskatu dute, epaiek ez dute zalantzarik izan, 19 eta 15. Armaitxea. Apestigia bostarritik. Salazibar. Atzera Ramirezek boleaz, Armaitxeak utz. Bai, ja parteu asko ez komplikatzen ginen parteu, oain ikusi eta markaio nola onda irabaztez panen bau ere, hirugarren partiura behi da oso garrantzitsu izan daiteke tantea. Bai, ez azkeneko tanteak erabakiko duke, baina hor aldea hundiarekin irabazi beharko dukete, ze besteak gehi 3 dute, eta hauek ere positibotan sartuko dira, baldin eta martzaltan ara. Duda daukat, epaileak ere duda. Nerezatu nahi izan da. Bi epaileak dudatan ikusi ditut. Nik oingon duda gehiago uzken, neuke oingoken duda. Txoperina garroio bitu dio, garroio guztu esku altxo, eta aurrera, bale. Hau era errepikapenak ardutzen digun. Ez dakit. Bueno, bi dudako izan dienako alde banata bintzat. Bai. Neri aguna iruditu zei, baina bueno, gure usteak ez du bat ere badu. Armaitxea boleaz. Ramirez, pelotakada bikaina. Armaitxea boleaz hau ere eraman. Ramirez kontrolia zigortzeko dago. Armaitxea boleaz hirugarrena jarraian defendituz. Ramirez beste bat atzera. Hau ezkerrez, Armaitxeak eraman. Ramirez ekotera. Zabalera. Salazibarrek, Ramirezek atzera, ala. Boleaz Armaitxeak nahiko egin du hartzek defenditu, baina azkenerako ez. 21 bat. Baina oso tanto na Ramirezek, nik uste partiu untan, beha izaten nahi dela pelotari honena, bukatu dinditu tanto atzu, baina lan asko egiten urrutetiken, eta pelota jotzen nahi da, eta errebote ingurun miniten. 21 bat eta 16, Ramirezen azken zakea, jendearen txalo artean. Zake gurutzatua, Armaitxea jaso. Ramirez irutik. Sodamanos Armaitxea bikain. Apestigia. Ramirez. Ezkerret biparetako. Ramirezek eta bokatu da partidua. 22 eta 16. Laukotekoren abintzat, inolako dudarik atzakate Ramirez. Bai, dudai gabe. Armaitxea gehirutu zait partidu poliki indula, baina Salazibarrek ez du asmatu, da, Apestigiak nik uste galtzen duen pelota gehiago galdula. Eta, gorrek semifinaletan, da azkeneko partidurako emozioa. 33 minutuko iraupuena partiduak, esan dugu, irabazten baldin bazuten Gorriak eta kontrarioak merezi tanto zazpietik utzi,
final erdietan, eta hala egin dute. Hogeita bieta mazikoarekin, final erdietara sartzen den leheneko bikotea. Okerrez bat nago, oain amazazpit o azpitik irabazi behar. Hauek bigarren partiduan. Bigarren partiduen klasifikatzeko amazazpi edo betik irabazi behar. Leikurenek eta Sotilek? Ez, gaurko Sarazio Erregeta Ormaetxeak Nazabal eta Sortzulai. Zazpian, hogeita bieta mazazpi irabazten bat demo dute gehiago, leheno gehiago dituzte, gehiago izango dituzte, bai. Bortantoren aldearekin irabazi behar. Bortantoren aldearekin, amazazpi azpiti irabazi behar, bueno. Galduta pena izate, baina hor dauke eurrengo partiu onon bajo gau, bikote oso gor baten kontra, pentsatu, lehenko gorri irazizien bikoten kontra, baina, bueno, bizi jongo etxea hoin diken. Bueno, hartzazu atxedentzo bat, Jon, ni banoa protagonistak ze kontatzen diguten entzutera, eta uzia zurti pasatzen, ez dara igual, lehen bezala kable artean hemen joango nahi berata. Oso ondo. Número 634. Hau bai Iurretaren ardoak eta Euskal... Seireun eta 6. 6-0-6. Hoxe ba, hirugarren zenbakia, kasu honetan Mikel Arategiko txuleta eta Calonjeren Zagaloa. Este tercer número queda para una chuleta de la carnicería Mikel y sidra de Calonje. Listo ba? Hoietako zenbakiren bat tokatu bat zaizue, pasatu mesedez sarreratik. Si os ha tocado algún número de esos tres que hemos citado, por favor, ir a la entrada. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Baina jokatu duzu? Bueno, hasieran berdinduta joan gara, bueno, ez nuen asko gozatu, baina, bueno, amaieran, gehiago asmatu dut atxera jotzen, eta errebota hemen min asko egiten duelako, eta gero Ormabikoarekin ere nahiko min egin dut, eta, bueno, azkenean partida atera dugu, eta posi. Lehenengo partea orekatua joan da, 14 berdinketara arte, bi bikotek izan dituzte aukera, baina bigarrenean zu izan zera protagonista, zema pelota jarri duzun atzean, zema dominatu duzun, aurren ere zema bukatu duzun, hor erabaki zuzuk erabaki duzu partidua. Banekien batxutan errezgatu behar nuen aurrean, honek ere boleaz ondo eramaten zituen, eta gero Zagazibar oso arriskutsua da, eta bueno, amaieran joazte jakin dugu, gaitz oso ondo egon da hor aguantatzen eta faiatu gabe, eta bueno, ni dituen aukerak baliatzen saiatu naiz. Irabazi beharra zenuten, 3 tantoren aldea baino gehiagoarekin irabazizkio. Semifinaletara, 6 tantorekin irabazi duzu ja, helburua, objektiboa bete da. Bueno, hori berri ona da, ez nekien, baina, bueno, orain posi. Eskerrik asko uraiz eta zorionak. Zurei. Hala ez kontatzen egon Ogaitzek, lehen gogunean etzen posible izan, lehenengo partian irabaztea, baina bigarren partidan bai, Ogaitz, zorionak. Eskerrik asko. Unasek harritu egin naiz, esaten zian, etzekilaz, ja semifinaletan zendutenik zupai. Hortzi biko gara, beste partidua eta nola bukatzen. Baina berdin da. Zuelakoan 3 tantoren aldearekin galdu gaur 6-ekin irabazi, ja zu semifinaletan zaudete. Hala, baina orain ikusi gara, balima gaude lehen da biziko bigarren postuan gauden. Hori garrantzitsu izanen da. Partidu onba jokatu duzue, Unasek asko jokatu du, atzeanen min asko egin dugu Unasek, zuk ere bai, gustora? Gustora ez, partidua hasiera izan da, azkarra izan da, denei sartu eta azeleratuta momentua eman nahian eta nahiko goi, baina Unasek partidua harra egin du, egin bartzuena, lana eman, aurran ere zuenean bukatu eta bikaino egin du. Eta nik errandu lana egin behar dugu, gutxi faiatu eta azkenean horregatik izan da. Ermuz, pelota hauekin? Ondo, naiz eta pixka atzean eta nahiko bizia zian, bote pixka bazuen bate behintzat jokatu duguna bazuan, eta orduan
ematen ziona mi handia egiten zuen. Duaten ziona aurratzea eta tokiri gabe, ero. Gutxidan joko dituzu hemen bezain motibolea, ezta? Hemen aire ez da konfiantza askoik ez du, eta motiboleaz ere hortxe, eta dudatu aurrera eta atzea, eta ondo, eraman ditut aldienak eta... Azker asko gaitz eta zorionak. Zuri, eskerrik asko. Ea zeko etatzen digun Aratzek, Bergararra, Arratsaldeon, Aratz. Arratsaldeon. Bueno, zatoz, Bergara aldean ere ongo da bat emaz kamerari begirata. Pena? Bai, ilusioak ingetorria irazteko eta paper bomba ditzeko, baina ezin izan da izan, eta urrengoan, Aukerak izan dituzue, partidu ia guztia atzetik joan da gero, marka gainean biak diz jartzea lortu duzu horretik. Gero Sarrazibarrek galdutako sakerekin, zuentzako aberia dezentekoa izan da, eta hortik aurrera Ramirez egin asko egin, Apeztegiare ondo defenditu, ezin izan duzu gehiago egin. Bai, hola da. Partidu guztian, hasieran erdirarten ikuste horri biligala, gero aurretik beharri eta gure fallo tonto batzu baitxik aurrera indabe, eta gero bai, unaz, hobeto hasia bukaeran ematen, eta horregaitxik, ondo, merezita ikasea. Irabazi ezkero finalerritan zendueten, galdu egin duzue, baina oraindik ez duzu azkenengo hitza esan. Datorren astean edo urrengo daukazuenan irabazi gerra daukazue finalerritan egoteko, eta gainera tanteari begiratu behar. Bai, hori da. Saiatuko gaur baino hobeto jokatzen, eta, iraztu. Eskerrik asko, animo. Andonirekin ere bitz, Andoni, ez dela posible izan. Ez, ezin da. Beraieko beto izan dira eta ez dago beste bat. Ikusten dut, genioarekin, txisparekin, ondo sakatuz, presak askotan ere bai, prezipitatua, saketara zotamano sortzen batzutan ondo, beste batzutan ezin, gogoa ez da neka izaten askotan. Ez, huts batzuk egin ditugu eta badakigu hori erroa izan dela eta ez dago beste bat. Hormatxearekin komentatzen nuen, galdu duzue, ez duzu tanteo txarrakin, finalerdietara begira, urrengoa, tanteoan aldearekin irabazi beharra dago. Bai, dago beste bat, ongi jogatzea eta bere agerra pixko bat ematen dugun. Azkarrik asko Andoni eta animo. Bai, mi esker. Bueno, guk ere atzen txikitxo bat hartuko dugu eta bere gara, bigarren partidarekin elitikoa Zestau eta Bernagola, lehenko gunean galtzaile izan ziren, gaur galtzen baldin badute bukatu da bere intzat txarriketa, eta Giguren eta Zotil betelukoa, aurten profesionaletarako urratsa emango duena, Garriko Gorriz, Giguren eta Zotil, Garriko Gorriz, Zestau eta Bernagola, bere gara zuekin.
igual gaizki datu du, kelia da. Ez, hemen daka... Ikusten dira zer. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioa. Bueno, mintzak gaituzue berriro Antiguoko txapelketa, bigarren partidua, 3. eguna gaur, astelena, badakizu zein dena aitzakia, astelenera torneoak hartzeko. Ez zen etzi, eklisaren eguna dugula eta antolakuntzak eta oso iritzi honez, nahiago izan du aste arte eta aste azkenean jaialdi jarri ordez, astelen da aste arte dago. Gurekin komentari zaranak egiten Jon Alberdi, Jon, lehenengo partiduak denetik izan du, baina Ramirez izan dugu, laukoteko nena, ondo irabazi dute, finalari derako txartela lortu ere baita, harritu gineiz, esaten ziren elkartketan, berak etzekila finalaritan zaudenik. Bueno, batzu gola izate, akoratzen, beste mate, protain mate akoratzen naiz, kalkulo eta batein gabe, eta gero beste batzu ezautzen ditut, tanto dana burun, ni horietagoan nahiz, bigarrengo taldegoan nahiz, dana kalkulatu eta ekarri beharreko horietagoa. Dena kalkulatu eta ekarri beharreko horietagoan nahiz. Baditu bere gauzonak eta bere txarrak ere bai, Bai. Amabost egin behar da, amabost egin behar da. Bai, askotan, behar baino prekupazio gehiago sortizu, presio. Eta beste astoria. Egin beste egin behar dut, kero. Baina agoratzen naiz, Elordin kontra ligilla bat, mano, eta nauzken indarra 15 eta oso ezki basan hona, Partidu hasieratik sufritze bagarretu gatu zaiten egun hartan. Tanto zanto makaga jari Gero lortu nituen da ondo baino asko sufrituta. Bueno, Gerriko Dorriz, joan ez dago adunarra, 20 urte, Aingeru Garnabala, Mañariakoa, hemen orain 3 urte lortu zuen profesional mailako txapela, orduan egunenekin batera, Unai Amiano eta Apesetxaren kontra, Gerriko Gorriz Iker Egiguren Azpeikerra 23 urte, Julen Sotil Betelukoa 20 urterekin, laster profesionaletara pasatuko dena, eta lehenko gunean, Estauk eta Bernabala galdu egizuten 22 eta 16, Oian Etxebarria eta Unaxa Pezekiaren kontra. Gaur baldin eta galtzen baldin badute, txabailatik kanpo. Eta irabazten baldin badute eta 6 aldearekin irabazi, final erdietara. Eta noski, baldin eta urdinak Iker Egiguren eta Sotilek irabazten baldin badute, jalok ja final erdietan partidu bakararekin. Zer espero duzu, Jon, partietatik? Lehengo antzeko situazio ukiko hau ez da, batzuk lehenengo partidu beste galduta datoz, tante txugune da, baino
irabazi beharra, eta, bueno, lehengon irabazi beharra zeukena irabazi du, gaina tante honakin, da, aber hemen ikuste du, nik uste bi aurrelarik podere handi-handikoak, erreboteek uste desente ikusiko ditugula, eta bi atzelari defentsa izugarriko, ez da, Bernaolak aire nik uste, hemengo pelota, aire ez dagoela bildurriken askotan bote baino nahi dugula aire jotzea, frontoia handine askotan plantatzea bost alde hortan, da gutxi noztezunen behak atakatu, eta Sotilek defentsa handi, eta ikusiko bi aurrelarik iruditzea, asko bultzatu gogoela, eta bi atzelari defenditu. Laurak ezagutza dute pilotaleko ondo, baina batez ere Egigurenek eta Bernaolak esan dut elkarrekin bikote osatu jokautako direla, Zestauk eta gutxiago ezagutzen dute, Zestauk eta Sotilek. Hainbeste ezagutzeak baditu bere alde honak, baina laurak ezagutzen dute zen du. Bai, uste ditzakia, askotan gazten txapelketan da gehiago kostatzea, ez da neurrik hartzea, erreboten sartuko ez da sartuko, baina, bueno, hauek ja neurri gondo hartuta duzke, Baki hemen ze jokamolda ikuste berotzene, lehenengo partiu baino sake gehi ikusiteula zabalea, partiu behar bat ikusten dut uste. Marisol Gorritiren emezua, Upa, Julen eta Sotil, hausak itzagute berotzen. Lehen hau zinez ezaten hemen, orain denbora daukagunetan, Arrialan eta Miguel Zoroak bazuten Eibarren, txapelketako partidu bat, biak buruz txapeldun izandakoak, historikoak, eta pelota bat Eibarren goiko sarean gatitu zen. Eta kronikatan azaltzen zen, zuten ari diez gutxi goera bera, 1940 olako bat, pentsan daiz. Eta gero esan behitu zergatiko bazaten dudan, bietako batek esan zuen, pelota hori jetxi edo bezala ez segituko. Eta orduan, Eibarren, ez zerena frontoian, zu gaztean zertazuk hori zen ezagotu, baina fronti zen orain Miguel Gallastegiren irudia dagoen hortan, eta markagailua han baziren eskailera batzuk, eta kantxeroan igo zen. Trapezista baten antzera, makila luze batekin, eta han sare ondotik, 15 minutu eta arra omen zituen pelota botatzen, pelota bota jende guztiak sekulako txaloak, baina ez omen zen txapelketako pelota. Zen antzegoen pelota zaharretako bat. Eta egunkarian, ez zen azaltzen, zeinek eskatu zuen pelota ala jaiztea, eta Miguel Solari zenion. Miguel olatola, irakurri diate, ni ez, Pepe izango guen, Arrialari izan. Jose, olatola irakurri eta, ni ez, Miguel izango guen. Egunkaritan azaltzen zen, pelota jetxi eta urteko segituko, gero, inok ez zuen zanei, zeinek eskatu zuen pelota horrek jaiztea. Horakoak asko. Behin akoratzen eiz, txapelketako partidu batek jordoan Logroñon, eta titinda ziren ez nahi zakarrazen zen gehiago. Eta pelota goian txokoan galditu zen. Otsoian. Eta pelota derri horatzen zigartzen, ezakit titinek eskatu zeneo. Da Roberto Garziareño. Zuia, hasi zeinenean Roberto ja jubilatu dago zen, ez? Bai, baina aurreneko entramentu profesionaliza baino leheno Roberto egin ditu. Ez dut, besapez nola ematen zion Roberto. Roberto nintzasekolako kompromisoa zen. Jarri, segaren kuadroan, besapez bota, justu, pelota zegoen tokian jo, eta bera. Eta jetxe egin zen. Jende guztian txalokata. Roberto, hori gauza dutxean, ridikula egiteko arrisku da. Pentsatzen zehala, pelotari eman egane inguruan da, ezin bota. Nik beste bat dauket, Getariko txapelketan, bertan egon gaine ikusten nahi nintzen da. Pelotari bat, atzelari bat ez zain guztoa, pelota batekin, da min itezien eta Getarin kanpo frontoien, sake atetzio kontrarioik, da frontize baino 8 metro gora gutxinez botatzen, plareaino pelota hauek gehiutzen azaldu, eta gero partiu irabazitzen. Pelotaien aurkezpenak egiten eta momentuz txalo gehien ikarra egin honek. Jolen Sotil, laster profesionaletara pasako dena. Ez dakit zenbat izango giren, Jon, baina
entzun eta abendua baino lehenago 6 pasatuko ote giren perfekzionetan. Bai, 5-6 gaituenik eta bat Sotil izango dela, Lizeaga ere hemen nahi da, Elortze bai. Beste bakarra emate bai, bueno, ikusiko gaur hemen zemai emate bai. Ikusiko dugu. Hainbat nobedade izango men dira bigarren mailako nahi lehenengo mailako binakako txapelketari begira. Lurralde bakoitzak izango ditu ekipoak taldeak. Gipuzkoa, Bizkaiak, Arabak, Nafarroak eta Errioxak. Herrialde bakoitzean lehenengo mailako bi bikote, bigarren mailako beste bi. Baina emango dizkigute bai, egunen baten zehetasun. Oraindik asko falta da. Leon Castilloak esakea Egigurin eman dio eta azpiki arrazak ateratzera. Pelotaleko askotan txokotik ateratzen ikusi dugu Iker. Berotzen erdi-erditik atea? Gaur ez, erdi-erditik. Atera du sakea. Bernaolak erantzun ona. Sotil. Laguarko dudik, edarra pelotaka da. Ezkerrez Bernaolak eraman. Desente ibiltzea lurrean pelota hau, eman dienen desente Boleaz Bernaola ondo. Eguren. Bernaolaren bolea ona. Sotil ezkerrez. Ezau. Audunakoak atzeratu. Ezkerrez ezin. Sotilek eraman. Ezau hori apuntatzen digun tantoa da. Bai, ematen duen Bernaolak jo duen tanto errexea da, horren errebotetik garri, gero bi boleazo behar jo ditu. Tanto latzak gero oso ondo baztertu zestau, baina harri-garri ondo hasi da. Sakea, Ezau, sake luzea. Botibolea Sotilek eraman. Ezauren pelota, gora. Errez atera zaio pelota, baina frontiza goiko losan hartu eta zapaira joan da zestau kaldu duen lehenengo pelota eta partidoko lehenengo berdinketa bana. Bai, ikusi pelota honek sakea 5 ingurun botein ezkeo, erreotea asko harremateko dela. Egurenek atera sakea. Bernaolak ezkerrez, utzi Egurenek. Ezkerrez Sotil. Zeiti Bernaola, oinariko. Ezkerrez Eguren bikaina pelotaka da, Bernaola boleaz. Egurenek utzi, Sotil. Ezkerrez zaitez Bernaolak. Eguren. Bernaola lautarritik. Bosean, Sotil. Ezkerrez Bernaola. Azkaitiarrak irutaritik ezkerrez. Boleaz Bernaola oso ondo. Bikaina querida ematen, defentsa honak egiten Bernaola. Bai, defentsatik hasi, eta tanto, gero erazotzen bukatu. Boleaz, Ezau, ezkerrez Eguren. Bernaola bostetik. Lauteretik Sotil. Bostean Bernaola. Eskueño Sotil. Boleaz Ezau. Eguren. Ezauren bolea. Sotilek gutx. Bai, pelota garbi-garbia. Bi eta bat. Bi aurrelari ditzet atzea joku asko kargatu la frontoi luzen kolpe handiko mutiei eta hemen zesanik ez. Esan dizu Eleno, nahi bali mezuren bat bidali, laze bidali nuntza beten txabelketa jarraitzen, edo garbintzat nuntza beten, ze ikusten duzuen, Bernaolak orain gora bota du eta partiduko bigarren berdinketa, bina. Bai, uste baino gehiago, bilez ere pelota honek txirriz desente ite gomenatzen, Bost erdi pasatxotik ja erreote aldeaino sartze eta... Bueno, eta Mexikotik mezua. Saludos desde Iztapalapa. Mira. Ikuste gaituen seinala izango? Bai, pozen gara. Sakeak ikuren utzat. Hori daukaguna dela ontako emakizunak streamen bidez ematen denean, zauden txokoan ikusteko aukera daukazula eta ez dezu aparteko bitarteko ondiri behar. Telefono mugikorra, zuko telefona, sakelekoa nahiko duzu, kasu honetan Antiokoko torneoa jarraitu alizateko. Eguren utzi, Sotil, Ezau, ezkerrez utz. Bueno, bakaldutako pelota gehiagi dauzkagu, Jon.
Bai, da Bost asko. tanto jokatu eta galdutakoan lau. Egindako bakarra Zestauk egin du, gero Zestauk berak bi galdu ditu, Bernaolak bat galdu du, Sotilik beste bat galdu du. Bai, eta gaina asko behartu gabe galduta gauen da. Nik uste pelotari hauek hori baino gehi uzten badakiela, baina, bueno, urduritasun pixkatu izango da, baina momentun. Euren dejado nahi izan da, orain atzean jarritakoa, Bernaolak eraman. Aurreko dejado Zestauk oso ondo eraman du. Atzera Sotilek, ezkerrez Bernaola. Euren ekeinu egin, Sotil. Zestauk atzelari golea zeraman. Euren badoa Zestauk bere tokira. Bernaolak, gauteretik ezkerrez. Bostean, Sotil, atzetxarra egin diondo Bernaola. Eurenek ezkerrez. Ezkerrez Bernaola. Sotil. Airez. Bain Zabaleta moztu eta ondo Zestau. Aurrekan ere Airez ondo eta orain ezkerrez moztu. Partidiko hirugarren berdinketa, Iruna. Bai, Bana egon dira, bina egon dira eta orain Iruna hau. Sotamano hori ditutzen behatza egin gaizki izkigu, baina behakin behartu, gero ala ere Ikerre jaso honen oso atento zeon da gantxa ondo bilatu. Nik uste Ikerre giurene asko jogatu gula kinuekin da, Bernaola ikustea geldi da honen bost erdien konfiantza oso aukela, eta miniteko irutzei kinuekin da muitzen saiatu gila. Sake atera du Zestau, Sotilek erantzun Zabalera, Bernaolak ondo jaso, Eurenek ezkerrez, ezkerrez atzera du Zestau, Sotil, Bernaola, bost erdian, Sotil, Bernaolak atzeratu, Sotilek bost erditik, Bernaola, ezkerrez Sotil, Bernaola, kantza erdian. Zestau biparetakoa, ona Zestau. Lau eta hiru. Eharra, zora gara izan da. Ikerrek ezkerraire, bai, ezkerraire abiadura oso gutxi mendi Ikerrek eta pelota oso geratu zaila, baina bai aprotxatura. Alduen erra, partidua zera ondan regularrenean. Bai, Bernaolera ondo ikustet, aire pelota zaila asko ikarri ditu, pelota bat goiko txapakun zailo, baina egok ikustet. Sotilezak erantzun. Bernaola laugarreko aldatu. Ezkean Sotil. Bernaola bostetek. Lau terrentik Sotil, golea Zestau. Eiguren hirugarreko adran ezkerrez. Zabalera dator pelota. Bernaola zeitik eraman. Atzera Eigurenek. Airez ondo Bernaola. Sotil iruterritik. Bostetik Bernaola. Eigurenen Zabalera. Zestau, zutera bildu. Eigurenek ezkerrez jaso. Irutik Zestauren pelota kada bikaina atzera. Sotil. Bostetik Bernaola. Gantxo Zabalera Eigurenek eta ederra ja. Ederra Iker. Bai, goiti bera mundiala jo, gantxo mundiala. Ba, Jon, ezin partidua zera estuagoa, Bana, bina, iruna, launa. Bai, eta azkeneko tanto birut zait, hobeso gai dila izaten, hasieran igual bai irulo faio, baina azkeneko biru tanto ona izan dira, ja partiu ona ikusten nahi da. Eiguren ezake intentzio guztiarekin, Jordi Zabalera, Bernaola kondo bildu. Eigurenek ezkerrez atzeratu. Goleaz Bernaola. Eskuinez Sotil, Bernaola Zabalera, Sotilek jaso, goleaz Zestau, Eiguren, laugarren kuadrotik. Ondo golen, bere anaia profesionala azperen ezenetan ari dena hemen dagoela. Eta oso ondo Iker, ezkerrez Zabalera moztuz, ikaina tantoa. Bai, igual defentzan Zestau erdi xamarren edo ditzen, Bernaola txokoa ia guztiz kubritzen nahi zaio, eta hor uste ez dela, oso ondo ulertzen, Bernaola txokoa inbeste geizteanen, Joanez igual gixo zabaldu behar luke. Hauek ere pelotari familikoak, bi anaiak bata profesionala beste horrek jokatzen ari da, afizinetua. Aitare pelotari afizinetu izango nuen. Aitona Juanmari Eiguren 81 urterekin hemen daukagu. Horrek ere ez du partidu galtzen. Aitonaren anaia ere urare pelotari profesionala izan dakoa Pello. Irraiten ere bai, bueno, denak familia guztia pelotari izan dakoa. Bernaola.
Ezkerre zabalera. Sotilek. Ezin eraman, Bernal. Eharra. Pelota goian menetu zaio. Zeke goian, edo jende artean. Goian. Jardun dugu, pelota katiatu diela, bat eta beste eta gaurre, bai? Bat beste bako datuko ditut, hobea. Hemen behintzat garbi dago gaur pelota jiste zenen nahi duen. Urdin egin du eta kada pelota honekin, eta... Zuk ino izan zuen alde Zuabrego, zen remontista, remontearen sortzailea. Nik ez nuen jokatzen ikusi, baina berarekin harreman handik izan nuen. Eta, berdin urumean edo Ibineko Estazarrean eta Madriden da jokatzen dutenean, behin partidu bat Madriden jokatzen ari zela, pelota bat horrexeko iko sarean editu eta irabazten ego dezakit. Eta 4 eta 8 do, 25 nahi. Eta zan amenzuzkoa. Izango banu, lehenko pelota gura eta hartu hementzun, kontatu gizudan aleno Roberto Garciarekin egindakoa, baina honek remontarekin, gestuarekin. Zegoen tokitik 12. kuadrotik hartu hementzun gestuarekin, eta pelota jo, eta pelota erori egin hementzun. Artista izan zen, ala ezagutzen da, arronizko mago bezala ezagutu izan dugu pelotan nabezelako. Eta gero partiu irabazi daltzun. Gero irabazi. Bueno, xeleberekeriako da tarteka utxartaz baliatuz kondotzeko aukera dago. Eta egunen beste bat. Bai, hau pelota bajuxo batea duen hauan, ekin da erremate harrein du. Bana, bine, iruna launa eta honen irutan tozekidan dut. Sake arditik zabalera. Nola? Gutzi irunek, hotik, ekero harrak, hotik. Boleaz biperetak azestado. Eguren. Nola, kantza erdian. Eskerrez. Atzera Sotilek. Honein ez dut pelota honein erreote azte dut. Eguren zabalera moztu. Ara, oso ondo azestado. Berak engainatu. Zabaletik zabalera joko zuelakoan. Zabaletik txokora bitu du. Ustakabean harrapatu du. Ikarregi guren. Ez azestauk egindako partiduko laugarren tanto. Eta gainetzan, gantxo txarra Ikerrenak, zestoen meritu oso ondo zabaldu dio Ikerre, baina bikin sartu barrura. Eta ez dakit, pelota berdin erabaki duen, aldatze erabaki duen. 5 eta 7. Sake azestado, kontuz. Ondo errenditu da pelota bosterrian. Zestauen pelotaka da, indartsua. Aire zera Sotilek. Zestau biparetakoa, falta. Oso behetik jodu eta ezkerre pelatetik ere zuzenean txapazpira joan da. Zestau galdu du 3. pelota, 8 eta 5. Bai, pelota bajuxoa da, eta baingon opari handia. Sakea Ikerrentzat. Sakearekin momentuz tantorik ez, amaitu tanto jokatu dira. Ez, Joanesek lehenko sakea asko bilatu dute, baina arratsalde oso nik usiren pelota motelen hau dela. Beste kateatu dindu eta honekin nahi dela, eta honekin esan dutena. Ez dut uste erraute asko ikutu honek, nahiz da, jotzaile dien bi horrelarik. Eskuinez Bernaola, Sotilek ezkerra zaso. Zestau, zabailera gurutzatu, Eigurenek ezkerrez. Bernaolak, Sotik ezkerrez, Eiguren, botera. Eskuinez irutik. Boleaz Bernaola, entza erdian. Ezkerrez Eigurenek azeratu araza Bernaolaren zat, boleaz ondo. Eiguren beste aukera bat, biparetako zabalera, Zestau jaso. Sotil aurrean da, eskuinez pelotak adatzera, errebotera, txostek inotera. Oso ondo Bernaola ze pelota eraman duen, biparetako zabalera Eigurenek, Zestau jaso. Pelota zaleak gustora, ikusi durarekin. Ia txitxak egin gainera. Bai, eta ea manindu, Ezkerre Sotil. Bernaolak zeitik. Tanto derra dijoa. Boleaz Bernaola. Eguren. Bernaolak, zabalera. Egurenen eskuinaren bila eta ondo moldatu da zuker eskuinak. Boleaz Bernaola, azte bolea daukan. Zestau, ezkerrez atzeratu. Sotil iruterritik. Ezkerrez airez Bernaola.
Eskuinez Eiguren kontuz, tapa. Eiguren ekan duen lehenengo pelota. Iruditzen zait, alare urdine bikaina idiela iten, Iker airea juteanen Bernaola txokoak urritzea jute zaionez, gero Sotilek urrengo pilotak da alba du behintzat zabalen jotzeu luze, lehen jodun erreote bezala, orduan Bernaola asko ibiltzea obligatzen ari eta hemen kanpoa zabaleaino etorren oaine tantoa bete-bete indaukatu dula. Mikel Txaperena daukagu orain atzean epaile, eta behatzikin bia seinalatuz pelotari izan dio hori. Zestauk eta Bernaolak bi zenbakitun pelota hartu dutela. Zakera Jonez Adunarra, erdi ateratakoa. Sotilek eskuinez jaso. Ezkerrez Bernaola, Sotil, estean. Bernaolak bazetik. Jaso Sotilek, Zestau. Ezkerrez Bernaola. Eskuinez hori Bernaola, barkatu. Sotilek txekoan, Zestauk ezkerrez jaso. Eurenek ezkerrez atzeratu. Zestau golea zeraman. Urdinak tanto dominatzen. Eigurenek biparetakoa. Beratzita zei. Ederra Iker. Bai, oso zoragarri. Alare irutzea Joanes ez Zestau bote atea eta lan asko gehioin garraukela. Ez da, Bernaola tantoi izugarri uste nahi da, baina bikote hortan minin behar duna Zestaudua. Da, iruditzei, Iker iten nahi den lana, atzea jota, Joanes egin behar raukela. Iruditzei pauso bat atzea eman, da askoz lan egin behar raukela. Abeake, Sotil behartuz. Beratzita zei kontuz, sakea falta. Sakea intentzio guztiarekin Zabalera atera nahi izan du, atera du, baina kontrakantxara. 7 eta 9. Aurreko partiduan, sakez falta bana egin dute, bat Ramirezek beste Andoni Sarasibarrek. Aurreko aipatu dugunez gero esango dugu Ramirezek eta Apestiak irabazi dutela, 22 eta 16, Sarasibar eta Ormaetxearen kontra, eta amaitza horrekin Ramirezek eta Apestegiak final erdietarako txartela lortu dutela. Joanes ez dago izendamen, ni beharreketan arintzen bitartean tantoa galdu duena, 10 eta 7. Bai, esan dena nik uste askoz lan gehien berraukela, ez da. Oso zaila Sotilde Ikerra euren eduken defentsakin lehenengo golpen tanto itea fronte honetan gaina Sotile oso ondo ibiltzea. Da, nik uste askoz lan gehioin bote etea, da pelota askoz gehiago luzatu berraukela, kantxa ireki. Azkenen eusteio, Bernaola tanto eusteio, defenditzeu, baina kantxa ireki behar duna gero tanto iteko Joanes da, eta pausu bat atzea eman da lan gehioin berraukela. Orain Zestauk laugarren kuadran jarritako pelota horrekin zalantzak izan ditu Sotilek. Aurrera joan atzen gaitu azkenean ez diogote honekin da ezin izan du pelota eraman gorrien zaz 8 tanto. 8 eta 10. Sakea Joanes entzat, horaz ez dago. Zabalera ateratako sakea. Sotilek eskuinez erantzun. Bernaola girutik. Sotil. Ezkerra Zabalera Bernaola. 5. pasatik. Euren. 3 erdian, ondo Iker. Rimatu pelota. Bernaolak botera lauteretik ezkerrez. Eguren ekeinu. Sotil. Bernaolaren bolea. Sotilek eskuinez, Bernaola bolea zau ere bai. Egurenek eskuinez, botera jokatuz. Ondo atzean, errebote ondotik, Bernaola bikain eraman. Eguren, agintzen txokoan, jaso Bernaolak. Eskuinez eraman Sotilek eta Bernaola. Eguren aukeran. Biparetakoa, tanto. 11. Eta 8. Bai, kinukin da oso bikote honetan nahi Sotilda Ikerra euren. Azkenen Bernaola ibiliaztegoa eta gero, zuloa ikusten nahi Ikerra asmatzen nahi da. Gaina bipareta asko izaio botatzen, betit Zabala bilatzen nahi zaio. Urdinek oso bikote honetan nahi da. Esan dako, ikusen zulio, Ibarra, nahi bali mazuen zure bidali. Esan nola ikusten ari zereten partidua, non zaudeten edo oporretan edo nunbaitek kanpoan, lehen esan dugu Mexikotik ere jaso dugu lan ez du bat, zerbait esan igaldi meduzu, horrentz zuen aukera. 11 eta 8 Eguren ekaztean jarri, Bernaolak, 6. kuadrotik. Sotil, betelo harrak, Zabaletik Zabalera jokatu nahi, eta galdu duen 2. pelota da, 9 eta 11.
Bai, nik uste Zabalea jotzen hasi dela gaine, Azkenen Bernaola hor lau terdi hortan jartzen zaie eta Zabalea jota oin arte mina hundi indu eta oin gone intentzio hori zauken. Baina oin Ikerrek behartu hundi eman dio Bernaola, bi pelotazo hemen atzen jarraituta. Igual hori botatzen pixka falta Joanesen aldetik, zestan aldetik, pixka botea eta behagin dezala miniteko lan hori duzte behagin berreko lana dela. 19 minutu norketa hasi dela eta jokatutako 20 tanto. Euren emiparetakoa, Zestau, Erne egonda, ondo ailegatu da pelotara, berak egin nahi izan du jokaldia Zabalean, baina galdu egin du, eta 12. urdinentzat. Bai, oin esan dut, oin ezkerragin Joanesen ezkerrantzako pelotazoa arra zauken, baina jokaldi egite erabakiu. Eta, ikutzen daitela askoz gehiago behartu behar lukela Sotil, hemen probatu, errebote aldetik eta zenbuz buldatzean, eta iztutu bat eman Iker desente gehiago da Bernaola iztutzen. Zakea Egurenek, Zestau, Zabalera erantzun nahirez. Egurenek eskuinez jaso, Bernaolaren sotamano ona da, Sotil botera, laugarren kuadrotik, Bernaola boleaz lauteritik, ezkerrez Eguren, Bernaola bostetik ezkerri zeraman, Sotilek eskatu, Egurenek utzi, eta betelo harrak azeratu. Bernaola, Sotilek azeratu, sotamanoz Bernaola, pelotaka da ona, lauteritik, Sotil. Bernaola bostetik. Sotil lauterdian. Kantzardian botea. Berriz ez zabaldu indio pelota, Bernaola ibiliazteko, berriz ezkerparete ikutu eta... Eskuinez Bernaola, zuen urdi txapa. Sotil ezkerrez. Zestau, txokora, arro ordea. Minik egin gabe, Girunetik txokotik txokora jokatu. Jaso, Zestau, Girunek azeratu. Boleaz Bernaolak eraman. Egurenek bigarna segida eskuinez jotzen duena. Noztu Zestau, Egurenek ezkerreirez azeratu, Bernaolaren bolea txokoan. Jaso Sotilek. Zestau ezkerrez airez, Egurenek ezkerrez airez. Sotamanoz eskuinez Bernaola. Sotil lauterritik. Zatxarra Zestaurentzat. Hirugarren kuadrotik. Jaso ezkerrez Sotilek. Luze jara. Zera manduen Sotilek. Aukera Bernaolak. Indartzu azeratu errebotera. Eguren dijoa korrika. Ez zineraman. Bernaolak egindako lehenengo tantoa. Bai, baino, tanto eharra bindu egorrik, baino, bin artean Bernaola asko idieskuten. Hemen atzea Arnaz eskutuka dator, da asko idieskuten. Da, oso bikotu. Partiduak Jon denetik dauka egia da. Baina tanto eder asko ikusi ditugu eta pelota zalea gozatzen ari da. Bai, eta gaina iruditzek urdin ebintzat bikotez zoragarria idela egiten. Esanet, logika beteko bikotea. Gero behar egin ditu, biru erregalo, baina pelota asko luzatzen nahi die, defenditzeko garaien bi ondo muitzen elkar konpenetratuta. Eta oso ondo idea gorrilla, tanto nazitan da idea, tanto egiten, da partioen hor daude, 12 eta 10. Baina, emateu beti urdine tantoa dominatu eta gorri hortik atea berra ukela tantoa eta hori azkenen partioen luzatu ala, kosta egitea. Aprobetxa ezagun utxartea, Antiguoko auzoko tabernatatik buelta bat eman da bisita egiteko. Lehen hor, bodegoi aurretik pasatu gara, ikusi dugu Antiguoko bodegoian telebista jarrita zeukatela eta jendez lepo zegoela bai taberna eta bai kanpokaldean neurketa jarraitu jendea. Zarika tabernakoak ere agurtu behar ditugu, olillosikak eta malandrinekoak bezalaxe, edo Aspaldiko, edo Urgain, Teresatxo eta Bentaberrikoak. Seguru egitako bat baino gehiagotan jarrita dagoela telebista bertako bezeroak jarrai dezan torneoa. Sakea Joanes Zestaurentzat. 10 eta 12. Hor da Dunarra. Lauterdian motegin, erdi ateratako sakea. Sotilek zeitek erantzun. Bernaola lautik. Sotilen pelotaka da hona da. Bernaolaren bolea. Zalantzakin Egurenek Zabalean erabaki du 13 eta 10. Bai, Sotilek gantxo eharra Ikerrena, baina Sotilek joko aurreko pelotatu zoragarria. Bernaola lehenengo bolea gozatu iztuna eta Iker zein da eharkez batu. Azeran esan dugu eta berireko geratuko dugu, Badi eta Ikerrek Egurenek eta Sotilek irabazi maldin badute. Zestau eta Bernaolaren zate bukatu da txapelketa eta Eguren eta Sotil finaleritan gerituzke Oian Etxeberria eta Onasa Pestegiarekin batera, baina oraindik hau ez da bukatu.
baina aukerak horiek dira. Irabazte bali modute, Hitleriten daudela. Eskuin Zotilen pelotaka da. Bernaola golea zeraman. Zotil irutik. Zotabanoz Bernaola. Zotil botera, Lauteritik ezkerrez. Ez da gutzi. Bernaola Lauteritik atzeratu. Ezkerrez Bernaola, boleaz ez dao. Zotil txapa gainean moztu nahi izan du, baina txapazpira joan zaio. Zotil gatu duen irugarren pelota, 11 eta 13. Deja da irituz bota diola, Behan zahonen harrapatu eta deja da bota diola. Eta emateu tanto guztina urdine gehiago, baina eusten nahi de partiu eta... Izan duten alderik handiena, irutontokoa. 8 eta 5, 9 eta 6, 10 eta 7, 11 eta 8, 12 eta 9, 13 eta 10 ere bai, baina loko alderik ez dokate. Tanto gehienen nahi di urdine dominatzen, baina opari batzuk nahi egiten, Zotil, Lautik. Eta gorriak ere izan dute aldea, markan gainoan, tanto batekoan, 2 eta batekoan eta 4 eta 3koan. Atzera Zotilek, Bernaola 6tik ezkerrez. Eskuine Zotil, ezkerrez ez dau. Zortzitik Zotil, ezkerrez airez. Boleaz orain Zotilek, biparetako ez dauk, egiguren erne egonda, jaso eskuinez. Nola, Zotil atzerak akorrika, posteritik ezkerrez. ezkerka. Nola, eguren laugarren kadrora. Horra ide ikerlan egiten ez da, mozte jenen da botea eta behitu beste protosto bat berriz errebote ondo eta hor lan zoragarri egiten. Eguren pelotaka da, arrimatua, eskarrumari lokuta hortze eta bolkarren kuadrotik ezin izan du pelota aingeru Bernaolak eraman eta berriro 3 tontoko aldea, 14 eta 11. Esan duten, lehen esan dut, baina irutzezet lan hori inberraukela Joanes ez dau gehiago ez. Bernaola behartzen nahi dien bezala, Zotile behartu, azkenen Joanes badauke ahal hori, eta hoxen ez falta motatzen ez da, askotan aurrea, baina Bernaola jetratu ondia makita gero, txispa hori faltatzaio pelota errebote ondo joteko eta hori Joanesen lana lehitutzeit. Hilaren 23an amezketako txapeldunen finalak izango dira. Gara bade Josan Torosaren txapelketa zen, baina gero noski Jokin Antuna txapela lortu zen uztero orain ja txapeldunen tornea da, eta hor Iker Eguren berarean dago. Buru finala jokatzeko amezketan. Oian Etxeberri guztia dela. Torneo garrantzitsuak zazioetan asko dira, egitako bat amezketakoa, noski Etxabe dinastiakoa eta hau bera. Tanto jokoan, 14 eta 11, boleaz Bernaola bikaina eman dio. Zabalean nahiz ez dago gutzi! Ondo llegatu da! Zotil berak ere jokaldi egin izan du, baina meritua Joanes ez daurena. Eta ezin lautantoko alderik garrapatu. Baina ikeragarri eman dio, Bernaola giai lauter ditiken boleak tanto induko Joanes oso gutzi, baina azela nahi duna Bernaola tanto ontane. Eman asko eta defenditu ere, boleaz zenbat agiden ematen, Bai. Da gaina ez bakarrik eman, joaz. Horreati saietzei ez da, ondo idea, Iker eta Zotil oso ondo idea pelota zabaltzen, mugimendu jo ezan pelota hori. Alarek eman dizke 3 boleazo. Zahake atera du, ezkerrez erantzun Zotilek, giparetakoa zestau txokora egigurenek, txokoan utzi du zestau, ondo ailegatu da Zotil. Errexi apuntatuko diogu, bai. Errexi egitaten esan. Huts bezala apuntatuko diogu eta gorriak tanto batera, 13 eta 14. Oain eukidu, zestau gaurreneko pelotza 2 biterdin oik errebote errestartuko nuke eta oain hormabiko aita erakio. Hor geixo behartu darrauken nire ustetan. Zotilek ezkarrez pelotako handia izan da. Baina ustezuna baina errexo iritsi dela. Zakea zestau katera du. Ezkerre Zotil, 13 eta 14. Launaka izan dugu partidoko azkenengo berdinketa. Azkena eta logarna, 5. berdinketa izango dute dugu orain. Bernaolak asko binez. Euren ezkerrez. Ezauk. Ezkerrez euren. Eskuinez. Bernaola. Zotil 6tik. Bernaolak lauteretik ezkerrez.
Gantxa Zabalera Egurenek. Zestau errenak onda Zabaleti Zabalera jokatu. Egurenek atzeratu. Bernaolak, bolea beldurgarria dauka. Atzelera izateko sekulakoa. Beste bolea bat. Zotil. Hirugarreko aldetik atzeratu. Beste bolea bat Bernaolak. Bitik Egurenek atzeratu. Bernaolak beste bolea bat. Laugarrena jarraian. Eguren, atzera. Eta hori ezkerra irez. Txokoan. Eguren. Zabalera. Ezkerrez. Ez jaso. Zestauk meritoa Egurena. Partidoko bere 8. tantoa. Eta ez zinarropotu urbildu dira tanto batera. Kontrarioak 13-14, baina bitatoko alde dute 15-13. Baina behartu latzen mandi. Ezkerra Bernaolak defensa hori hauke baino baina min handia indi. Lau bost pelotazo hemen atzek aldea jo dituenen min handia iditen. Ordu erdira orantz iritsi da partidua. 30 minutu, jokatutakoak 28 tanto. Bi atzelariko hain pelota aldatzen, Ikerrek pelota aldatzen zubitarten atzeko paretai apoiatuta, partidu horrei joa ritmo handikoa. Azkenen Bernaola askoai da aurre egiten, horregin denbora kentzaio, bai bere buru, baina aurkari nire bai. Bai, zoragarri da Bernaola. Esan dako ikusentzule, mezuren bat bidali nahi baldin bat diguzu, lasa bidali. Eta irakurtzeko baldin bada, irakurriko dugu. Nuntza beten esan, edo nahi ikusten duzuen partidua, edo zein pelotari duzuen gogoko. Eurenek azkarrez Zabalera, barruan, eskuineza, airez, eraman Bernaolak. Eurenek azkarrez txokoan moztu, Bernaolak hau ere jaso. Zotil, hirugarreko adotik indartzu atzeratu, Bernaolak golea zeraman. Zotil, atzeratu indartzu, errebotera, Bernaolak hau ere bai. Euren azkar golea Zabalera, Zestau jaso, Eskutulinek atzeratu. Gustatzen ari zet partidua, Jon. Euren txokoan dejada. Zestau jaso, Eguren ezkerre Zabalera, jaso! Atzera Egurenek, ze jaso duen Bernaolak, Zestau geraman, txokoan utzi Egurenek, Zestau jaso, Zotil, tanto gorriak! Haze tantoa ikusi dugun. Erra, Ba, Ikerrek Bernaola ibitu dio esan ez dela aure bai, da elkarri parratxiki bat indi eta alaxe da. Eta ze harrapatu den antzekoa. Ba, eta aurretik errebote zailtzai atzak etorritere ekarri du eta ikaragarri da jogatzen. Askotan kontzertuetan da txaloak neurtu egiten ditu. Zer bakal esaten zuten, Anduagaren bat Bartzelona 15 minutuko txalo zaparra izan zuen eta jo, hemen bueno, ezak minutu batera iritsiko ze, baina txalo zaparra da ondia, Bai. Jendeak merezitakoa. Pelota zaleak eskertzen du lau protagonistak egindako alegina. Oso grazioso izan da, Ikerrak izan dio Bernaola zezte arbegira da indio. Bueno, tanto batera etorri gira. 14-15. Talan esan dugu, normalean hemen partiduak 40 minutu inguruan, minutu bat gora bera edo batzu gora bera, garbi dago 40tik gora joango zaigula. Orain arteko txapeketako partidurik duzen. Errepikatuta tantoa, ze pelota jasoen hor, Bernaola gero berak Zabalean utzi, lehiatua, baino era bat lehiatua. Euren altzatu da, Zotil ere bai, Zestau ere bai, Bernaola ere bai. Bai, eskerrak hori guztia defenditzen nahi da Bernaolare. Merezitako atzeena. Bai, izugarra idiek horrik defenditzen, Ez baldu hain beste defenditu gonezko etxea biden ginen kotxe, baina izugarra idiek defenditzen da. Urdinen gaita pixkat duda gaizizki sortzen dominatzeu, baina denen agertzen zaizken horrekin, Dena izan zuten lehen gogunean, Oian Etxeberria eta Onetxe Pestegiaren kontrako partidura galdu ditzuten, 17 eta 22. Ez zuten gaur ezain ondo jokatu orduan. Zestau dezakea, Eurenek azkarrez erantzun nahi eta ezin, eta partiduko 5. berdinketa orantxe. Launa izan dugu azkenengo berdinketa eta orain 15. Eta sakez egindako partiduko lehenengo tantoa. Lehen Egurenek bat utxegin du, baina egindako lehena hoize. Zestauk egindako. 15. Hor da Joanes. Sake erdi atera du. Zotil, 6. kuadratu. Ezkerrez jaso Egurenek. Bernaola. Lautik atzeratu Zotilek. Bernaola guztarrian. Lautik ezkerrez Zotil.
Lauterdian Bernaola. Eurenen pelotaka da, aparta. Boleaz Bernaola, honek den eramaten du. Eta bolea gaina zabalea jo kendu, ezkerraire hori kendu nahi dut berriz bai. Gaina eman egiten dio bolean, Bai. Azoa defenditzea, baina ia bera erazora pasatzen da. Eman da nahi dut tokira, gaina askoi da. Bolea askoi da, erdira jotzen. Boleaz Bernaola, horrein hartzeko zabalera. Euren eskuinaren bila, honek atzeratu. Boleaz Bernaola, Euren etxokan utzi, Zestao gara! Haze jokaldia egin duen. Aurretik aspaldiko partez. Garriak joan. Lau eta iruan azkeneko zezen dituko aurretik eta orain amazita, amabos. Bai, pelota oso zaila errapatu, baina oin Iker Bernaolak lauterdi bostetik jota bolea bat egin behartu du. Oin behartu du, lau bost erregotek moguko pelotatzen joditu, baina eutxiteio eta oin urdine bat du da pizkat. Zestao Bernaolak irabazi beharra daukate final erdietarako, baina irabaziak ez die final erdietarako txartela ematen. Betiri zai egon behar urrengo partidurako. Oantxe, Joanesek pelotazoa atzea eta ikusian bezala minin duz. Zotilek ez zineraman, amazazpi eta amabos. Eta atxeen ordinak. Baina hori, lan hori uste Joanes eskatu behartzaiola. Oita amabos minutu. Aber, mezuren bat iritzi dute zaigu, ez. Guztara zaudeten tokian lasei, partidea ikusten, amazurik ez dago. Zerbaitek kontatu nahi baldin manzue, lasek egatu. Jakitari dagoen, zenbat pelota zale dituko norantze jarritzen. Zenbat pelota zale, asko baino, konektatutako aparatuak 225. Gordetek ez nahi 225 ari. Bagoitzen bat baino gehiago gaude. Eta berron lagundi gara badaude. Ino zen idu, 225 tresna edo telebista edo mugikor edo tableta edo ordenagailu edo hi daudela konektatuta daudenak. Zakea Joanes ez daurentzat. Egindako beheratzi ditu daudunakoak. Galdutako 5. Engeru Bernaoren partidua itzala. Egindako bakarra, galdutako bakarra ordea. Euren egindako 8 dauzka, galdutako 2. Eta Sotilek bat egin dut 4 pelota galdu. Bernaola. Sotilek ezkarrez galdu. Galdu den 5 garna. 18 eta 15. Gorriak irabazten baldin badute, gauzak era bat korapilatuko zaizki urdine. Eta segun irabazten baldin badute, eta segunda nola irabazi, Eurenek eta ezpaitu zamazazki egiten, finaleritan dira gainera. Hainek ere partida asko bat da hori. Bai, baina hain urdine duda asko ikusteia, hain nagusi ikusteite momentu batzutan kantxan. Bernaola Gosterritik. Sotil. Bernaola Gosterritik. Euren. Goia. Bai. Goia jodo. Euren egatutako 3. Eta arriskua. 19 eta 15. Arriskua diot. Baldin eta Eurenek eta Bernaolak asko dute irabazten. Urrengoan derrigorrez, Oian Etxeberria eta Naxa Bezekeri irabazi eta tanteoz irabazi diaretan. Tanteo handiarekin. Bernaola, Eurenek zabalera moztu, Zestao jaso. Ezkerrez Euren, ezkerrez indartzu atzeratu Zestao. Ezkerrez Sotil. Bernaola. Sotil gozetik. Bernaola, ezkerrez Euren. Atzera Bernaola, Sotil. Arrimatu pelota. Bernaolak lauteritik. Txokora, dejada, Eurenek ondo Bernaola atzetik, txokora joan larrapatu. Zestao atzelari. Posterritik azkarrez. Bernaola horrelari eta horrela segitzen du. Olare segitzen bago, Sotilen pelotaka da. Zestao gatzera segitzen du. Herri arte gara atzetik jo dut, eta Bernaolare aurren moldatzea, eta... Orain Eurenek atzean jarri duen pelota. Joanes Zestao ezin izan du pelotari eraman. Euren apuntatuko diogu partidoko 9. tantoa. Eta hor bukatu da. Gorrien bolada, galtzen egon 5-13, eta Jon
sei tanto segidan, meretzita, partiduko boladarik handiena. Bai, biru tanto hasierako lan asko indako, baina gero biru utxe inditu urdinek eta... Amasei eta meretzi. Bate dio, azaldeon, zestau nengoa da, leheno bazen zestau erremotista, eta hemen tantoa zeinek aldu du... Bolea erresto zora harri indu zestau eta baztertin zaio Sotili, baina zaiezun. Ba, nengoaren zestau, hau adunakoa, baina bere eta okerez palimanago leitzarra. Eta zestau, Miguel, erremotista ondia izan dakoa, eta bere semea ere erremotista izan zen. Ba, ustet Joanesen aita zestau tarroien lehen guzu egiten den. Ezkerre Sotil partidua 26. Euren laugarren kuadroan Bernaolak atzeratu. Ezkerze Euren Bernaola aurrean irutik Euren ekeinu egin Sotil Bernaolak atzera Ezkerre Sotil Bernaola Lauterritik Sotil Bernaola zeian Sotil elautik Bernaola kostetik ezkerrez harrimotuzak ondo atera du Txokoan Eigurenek zestau jaso Sotil justu eraman du ia korpuza sartu zaio pelota zestauaren biperetakoa Eigurenek arazorik gabe Airez Bernaola Eigurenen botera ezkerrez biterritik Lauterrian Bernaola Sotilen pelotak adatzera Boleaz Bernaolak eraman Eiguren Boleaz Bernaola Sotil iruterritik zabalera Zestauk Airez Sotil pelotak adabikaina Boleaz Bernaolak eraman Ezkerrez Eiguren Boleaz Bernaolak Zabalera Eigurenek bildu Zestauk, Eigurenek eman Zestau Zabalera erne egonda Sotil eskuinez ondo jaso arrimatu pelota Bernaolak Zabalera kanpora Aingeru Bernaolak aldu duen bigarren pelota 17-20 Bai, gorra, moini partidu edo. Ba, lehenkoan 17an galdu zuten Zestauk eta Bernaolak, Oien Etxeberria eta Bonesa Pestegiaren kontra. Ba, honek esan nahi du, sekulako oreka daukagula, baldin eta korriak irabaztea malima autu gorrengo partidurako. Zakera Eiguren, erantzun Zestauk, Eigurenek atzeratu. Eskuinez Bernaola, beste bolea bat. Ezkerrez Sotil, Airez Zestau, Sotil laugarren kuadrotik ezkerrez Zabalera. Bernaolak lauteritik eman, arrimatu pelota. Zeiti Sotil, Zestau gutzi. Bernaolak iruteritik atzeratu. Sotil bostetik. Bolea Zestau. Bote txarrekin dio, ondo Sotil. Zestau aukera. Zabalera jokatu horren egon da Eiguren. Bernaolak aurrean, jetxi pelota. Sotil ezkerrez. Bernaolak. Zalantza horrena Airez. Botera jokatu du. Boleaz Bernaola. Eiguren ezkerrez. Justu libertu du. Bernaolaren ezkerka da mintxe Zabalera gure parera. Sotil bosterritik. Zestauk. Zabalera. Eigurenek ez du ondoko biperetako agiri zuen. Eta Zestauk utx. Kanpora. Gehien behartzuenean utxegitea. Bai, jokaldi zain izan. 18-20. Jokaldi zain izan. Esan dugu, partidu honek 40 minututik gora joateko aukera asko zauzkala, baina 43 badira. Baina hor, Joanesek ezker horrekin, errebote ingurun pelota jartzeko erraztasun horrekin uste pari handi dela. Zake Eiguren entzat. Erdi ateratakoa. Bernaolak eskuinez jaso. Bernaola, bosgarren kuadrotik. Ezkerre Sotil. Baldin eta gorriak, Zestauk eta Bernaolak irabaztu baldin modete. Final erdietako
txartelaren zai egoteko, urrenko partiduaren zai egon beharko dute. Momentuz, esperoan gaur irabazten baldin badute. Eta noski 3 bikoteak izango dira bizirik azkenengo partia jokatu arte. Zau, aukera gotzi dugu egurene, honek eskuin etxokoan moztu eta tanto. Ikerrek egindako 10. tantoa. Eta tanto batera dira Jon. Bai, bete-beteko partido. Pentsatzen ari nintzen, aste artean eklisea Arontzalderek ustea joateko, baina eguerdi honekin alperrik izango da, za? Bai, gaur mintzen lainotu dago, ez da git, ze mandadon urron gagunetago, baino... Ja, betaurreko eta preste, erosi da? Ez, nik ez dut uste asko behatu betenik, lehen guztu Bai, betortza dut, eta... Bai, izan duen... komenda, babesarekin begiratzeko, Bai, ala esan du, arrisku desentea gula. Arriskua, bai. Bueno, lau pelotariak eserita, edo zer gauza gertaliteke. Zarantzarik ez dago, partidu handi bat ikusten ari gerala. Bi aurrelariak zenbaki beldurgarria dituzte. Joanes Stauk egindako 10, horietako basakearekin. Ikerrek Egurenek egindako beste 10. Altxatu dira lau protagonistak. Eskatu pelota Mikel Txoperenari. Gutxienik 2 tanto, gehienez 4 tanto falta partida bukatzeko. Eure zakean. Atera du. Bernaola zeitik ezkerra zerantzun. Zotil. Irutik pelotak da Zabalera. Bernaola ondo. Ezkerrez Euren. Zezau. Iguaren kuadrotik. Zotil. Bolea Zezau. Euren. Bernaolak botera. Bosterutik Zotil. Bernaolaren pelotaka arrimatua. Ezkerra Zotil bostetik. Bernaola. Eskuinez Eguren. Ezkerrez Zabalera. Biparetako orain Joanesek. Bildu Eurenek. Moztu Bernaolak. Zotilek atzeratu. Bernaolaren bolea. Urdinak erazoan. Boleaz Bernaola. Euren beste aukera orain eskuinez. Zabalera jokatu. Barruan ote. Bai, barruan. Bote txarra egin dio eta Hogeina. Partiduko 6. berdinketa. Jon Alberdi. Bana, bina, iruna, launa. 15 nata oraino geina. Bai, ja partidu osoa magidezate, baina baina Joanes pelota honen kiuta bipareta botata hortik etorri da. Ba, Ikerrek azkenen behartz balin badezu hemen errebote ingurun pelota oso errez hartzeu. Gaine pazientzia handia hogeta ez du behin bagar gartzen, behin 2, 3 lauta. Behartu handi Mateo Bernaola eta nik uste Joanesek beha daukela pausua datza eman da beha bilatu behar dula 6-7 erdia honetan, errebote bat behar sartzen. Arrisko handia zeukan partidua, Joan. 19, 15, 20 eta 16 eta begira. Hogeina. Bernaolak ezkerrezak erantzun. Zotil, pelotaka da bikaina. Bernaolaren bolea. Zotil aurrean da, biterrietik atzeratu. Boleaz Bernaola. Zotilek atzeratu. Zotabanoz, iesik endako eta justu. Bernaolak, ezkerrez atzeratu orain. Zotil. Bosterdian, Zestauk aukera, boleaz, txokoan, Egurenek, ez jaso, 21. 21 eta 20. Oso ona, oso hor bai, hor eman dio abiadura eta... Oraindik beste tanto bat bai partiduari, agian 2, gelditzen zaizkionak. Gogorra neurketa, Antigorako 48 minutu asko dira. Bai, eta deskantzu hondipe, Eta joku bizi nahi di eta... Partidu na. Bi aurlarien jokoa, gozamererakoa izan da. Sakea Zestaurentzat. Sake atera du. Zotilek ezkerrez. Bernaola. Eskuinez atzeratu Zotilek. Bernaola. Euren
Bernaola, zutik atzeratu. Zotil erreboteko zuru ondoan, zeitik. Bernaola jetzi, Zotil, txokoan, Zestao girutik. Bosgarren kuadrotik Zotil. Bernaolak bostetik. Eguren, Zabarera gurutzotu nahi, Jordi eta azpira utzi dio. Zestaok eraztu minik egin, Egurenek atzeratu. Bernaolaren bolea, Egurenek eskuinez jokatu behar. Arrimatu pelota. Bernaola bote txarrekin dio, no jaso du, Egurenek aukera. Ezer ez moztu, txokoan, jaso Bernaolak, Egurenek txokora bere burua saldu du hor. Txokoan dejada. Bernaolak, Zabarera Egurenek, bildu Zestaok. Zotil, nazian dijoa tantoa. Txokora Zestaok, Egurenek aukera, txokoan moztu. Jaso Zestaok, Zotil. Airez, Bernaola. Irutik ara. Zotil egora. 22 eta 20. Pelota zalea pozik. Lau protagonistek eman dutena eman da gero. 50 minutuko partidua. Partidu eder bat. Lerra egin da. Lau protagonistak eta jendearen txalo zaparra da oraindik ere entzutekoa. Bai, ritmo handiko partidua. Nik atzelari bati denbora guztien ikusten partidu nena bai Bernaolana hainbeste defentsa txokoak urritu. Kinagarri ikusten egiten partidua. Minik egiten pareja hona jokatuela. Bukatu dira. Gaurko partidua. Irabazi eta urren basteko dana bizi-bizigaz. Egurenek eta Zotilek urrengo partidua irabazik behar. Irabazten baldin badute, seguru dira final erdietan. Baina irabazik behar dute. Eta Zestaok eta Bernaolak, ikusi egin behar, Eguren eta Zotilek hautzen baldin badute. Zestaok eta Bernaola izango dira final erdietan. Baina datorren azteko ere polita izango da. Horre, Oian Etxeberria eta Onexe Bestegiaren kontratuko gutena. Eta ederra zuzen da. Bateren bate nabarmendu behar da zaila utzi digute, Bai, ni Bernaola. Joanesek era hundia jokatu du, besteak ere bai. Baina Bernaolana gaur aparteko partidu izan dela. Txapleketa baten, txapleketa ondan hainbeste jokatu atzelerik uste asko gustatu dut. Jon Alberdi, eskerrik asko bisitagatik. Eskerrik asko. Segi gozatzen dudara egin eta arrantzaldean ahalbaldin bada bintzat gozatu azkenean eklisarekin. Ez gara joango, lasai egon, Berdin Iñaki. Ez dara joateko kapaz gehiata. Norte. Bueno, dagoaz protagoniste bila. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak. Atzelari irabaztea Ingeru Bernaola, zorionak. Bai, eskerrik asko. Ez bakarrik irabazteatik, azze partidu puska jokatu duzu. Bai, aurrekoan nahiko guztu eratu nintzen sentsazio nagaz, galduarren. Eta bueno, gaur bakigu parreka oso gorra eukin dugula Eguren eta Zotil, bakigu horrek ez dabila pelota bat erregaletan, eta bueno, guk gure joku eginez, lortu dugu eta bidentzi. Zaila da, gar jokatu duzu baina hobeto jokatzea. Denetik egin duzu. Defenditu, baina ez bakarrik defenditu. Bolea zeman, aurrean kuadroa bete txokoan, zabalean, jokaldiak egin, denetik egin duzu gaur Ingeru. Bai, bueno, zautxo da moduen Iker eta Julenek pelota bat erregaletan, eta jakin dugu iso harren bier, eta bueno, gaur alde tokau da dana, eta posik indako partidua bat. Nahi moguneko tantearekin, orain zai egon behar duzuela. Zueriko meni, Oian Etxeberria eta Pezikaik irabaztea, orduan ja final erditan zaudete, urrengora zai egon behar. Ba, bueno, nino hirugarren partidu ikusi behar, baina bueno, gure lanak egin dugu, eta oine ikusiko da ber zer datorren. Asko pentsatzen dugu, Antigon
40 minututik gorako partidak oso gogorra direla, gaur 50. Benetan gogorra, Bai, JR-tan hau, partido super gogorra izan da. Esatzu da moduen, ez egon jaio lehen horik, tanto laburri besti egon, eta tanto gehienak izan di garatuek, así que horra. Bueno, galdutako urrengo baten igu elgeitzu izango di, eta elguen toko di, bi bakarrik. Azkarrik asko gero eta zorionak. Bale, zuei. Beste laguna sekondatzen egon. Janez ez dago, hau galduta ere pozik egoten da, eta gaur irabazita noski, seguru pozik. Janez, zorionak. Eskerrik asko, bai. Azer partidu puzka jokatu duzu. Pareja, bai. Eharra indiuk, bai, gorra. Berua eta tensioa zeon da, eharra partidu, Baina ingeruk ere, segulako, Ni ez egite, gaur etorri zaiak el potro de mañaria, tu. Gaudek, ikeragarria, zaldilla, ikeragarria. Nian, irugarron lasai da behatzea eta aurrea eta jo txoko eta jo atras da dena beak eta. Honekin jokatzia da gozada puta bat, gozada. Eta gainera boleaz ez defenditu, eman. Eta gero kantxa asko bete, ze pelota beldurgarri hor harrapatu duen Zabalean, partidu jendea ikusi besterik ez txaloka nola izan duzuen ia bukaera arte, azkeneko tantor arte. Bukaeraino ez dugun da, hasieran atzetik eta jo harrapatu jau da, gero tensio bukaeran da, hoxe, ingeru jartzea boleaz eta Zabalea bezala txokoa, gora, bera, nahi du lekua botatzeu da. Eotea, hementxe, lauen, putria bezala beira, noiz sartu noiz ez da baita asmature eta eharra. Jon Alberdi izan diat komentarista eta hemen atzea etorri izenean esan ziak, bai. Jonez atzean guztua, zerari ere gustatzen zia jokatzea. Bai, atzean ibili, naiz partidu batzuk eta inditut eta orduan, komodo, baina alare aurre naizea erabat. Eta gero, derrepentia tokatzen zaizu atzea, eta naizta ibili izan atzean galduta sentitzezea. Pelota diferente ateatzea, gora bera, pelotazo batzuk behar izatea sartzeko, eta hor azkenean utxin dut, eta bai, atzean. Rengo gunean galdu, gaur irabazi, orain zai egon behar. Oian Etxeberriak eta PSIak zain goguten guren eta Sotillan kontra, zai egon behar, baina zuek buru atente duzuela bintzat aterako zerate, hemendik edo zerroza pasatzen dela ere. Bai, dudik gabe, guk inbeharreko hain deun fronto ian da, oain. Ez da, iturrengo hastian duen, lakon bat, beire hango geha, urduritasun puti horrekin, zeit jeuen da. Tokatzea ere, etorriko geha, tokatzea zaigu eta bestela, etxeetik beharko. Leheno hemen ikusentzule batek aldetu dit, ea zestautarren zegiten zeraten, zestautarren remontistena. Aita okerz paldi manago, Miguelen da lengusua da? Atxona Miguelen lengusua, bai. Aita lengusua, horrela Atxona Miguelen. Atxona Miguel, bai, leitzekoa, haren lengusua. Eskerrik asko eta zoriona jo. Bale, eskerrik asko inaki, ondo segi. Zalantza geneukan, zalantza ez nik alazan dut, Aita Miguel Zestauren lengusua, baina egia da, Aitona. Honen Aita oraindik gaztea, eta Miguel Zestaurek gaztea, baina urteetan gu zelexia horrela fana. Ikusentzuleok eskerrik asko, horri izateagatik, bihar jarraitzeko aukera izango dugu, hartzaldeko 7:10 gutxitan, eta hemen txuletari begeratu behar nien, bestela bateren joango zaidelako, baina eskartu nahi nituzke hemen gurekin, eta mankizun hau zuen gana iristeko, lanean izan diren, Manes Crespo, Ander Etxenike, Iñaki Etxenike, eta Bizen Labian hori. Den hori eskerrik asko, hartzaldeon eta bihar 7:10 gutxi aldera, hemen izango dituzue. Hartzaldeon da bihar arte.